parlamentu transnazional bakarra delako. 373 milioi herritarrek izan dute boza emateko eskubidea, hauteskundeak ostegunean hasi ziren Herbeheretan eta gaur amaitu dira. Olatzarreta lankidea izango dugu bidelagun, orain hasi eta hauteskunde gaua amaitu bitartean, bertatik hemiziklotik hauteskunde gau honetarako datuen zentro bilakatu duten gune horretatik. Hain zuzen, Euroganberak izango duen zatiketa hartuko duen kolorea eta ultraeskuinaren gorakada zenbatekoa izango den. Guzti hori aztertzeko eta hausnarketari ekiteko, gertatzen den guztia jasotzeko lantalde zabala daukagu prest gau osoan zehar gurekin bat egiteko, puntu desberdinetan izango gara ikusten ari zareten moduan, Euskal Alderdien egoitzetan izango gara noski, baina ez hori bakarrik, Madrilen ere izango gara, Alemanian, Berlinen ere izango gara eta noski ikusten duzuen moduan, Parisen ere bai, eta hain zuzen lehenengo lehioan, lehenengo geldialdia Frantzian egingo dugu izan ere, lehenengo emaitzen ondorioak eta sorpresa bertatik heldu dira. Emmanuel Macronen alderdiari 15 puntuko aldea atera dio Marine Le Penen bingune nazionalak, ultraeskuinak, horren bestez presidentearen alderdiak zaplazteko handia hartu du eta erreakzioa berehalakoa izan da. Iñaki Esnal, hauteskunde legegileak deitu ditu ekaina bukaerarako? Bai, lehen estimazioak, jakin baino lehenago Eliseoak iragarri du Macron presidentak mezua igorriko ziela Frantziarrei, hau ez da oso ohikoa lehen proiekzioak jakin ostean Bardela eskuin muturreko hautagaiak exigitu du Asamblea Nazionala berria bozkatzea eta bederatzietan izan da zabaldu dute Macronen bideo hori, esan duzu hauteskunde legegileak deitu ditu ekainaren 30ean izango da lehen itzulia, 3 aste barru eta bigarren itzulia uztailaren 7an Joko Olimpikoak hasi baino lehenago Macronek onartu du emaitzak ez. Marine Le Penen agerraldia 8:30 ez zegoen aurreikusita, baina garbi dago zain gelditu dela, Macronek zer esango zain gelditu dela eta esan du eurak prest direla boterea lortzeko, berak esan zuen, askotan Macronek gaur porrota lortu ezkero, Asamblea Nazionala desegin beharko zukela eta hala egin du Macron presidentea. Bueno, galdeketa eta datuetan ez zentratzen bagara, ikus dezakegu Europa mailan ere tendentzia Olatzarrieta horixe bera dela. Bai, galdeketa hoietan oinarrituta esan liteke ultraeskuinak orain arte lortu dituen emaitzik onenak lortu dituela gaur Europako Parlamentuan. 160 eserleku izango lituzke orain dituenak baino 25 gehiago eta hori lortu dute Alemanian eta Austrian eta Frantzian lortutako emaitza honengatik gainera bigarren indarra eskuin moturraren gorakada hori, baina hauei aurre egingo dietela azpimarratu dute eta baita esan dute Europaren aldeko taldeak gehiengo direla eta beraz eskuin muturrak ez duela gehiengorik lortu. Parte hartzearen datua ere oraintxe kaloratu dute Europar Batasunean 151 bozkatu du, hau behin-behineko datua da, oraindik Italiako datuak falta direlako, baina da aurreko hauteskundeetan baino 10 altuagoa, handiagoa izan dela datu hori. Bueno, ikusi dugun hori proiekzio bat da, parte hartzearena datu errealak eta egia esan 11 arte ez dugu datu errealik ezagutuko. Italiak orduan ditu hauteskundeak eta guztiek ere itxi arte ezin baita legez emaitza ofizialik eman, baina inkestak baditugu eskuartean eta Sigmadosek efortate eginiko galdeketa honen araberan Espainiatik hasita estatu mailan Alderdi Popularrak hauteskundeak hori bai oso gutxigatik 2 puntu eta 2 eserleku aterako lizkioke bigarrenari, Alderdi Sozialistari. Voxek bere ordezkaritza bikoiztu egingo luke 6-7 eserleku lortu ikuspenen era, Alderdi Sozialista eta EAJ jeltzaleak ia berdinduta egongo lirateke 27%aren bueltan, 10 bat baino ez lioke aterako Alderdi Sozialistak jeltzale. 3. indarra Euskal Herria Bildu izango izateke, baina tarte handira 8 puntu ingurula. 4. indarra kasu honetan
Alderdi Popularra izango litzake, botuen 13% ingururekin, Ezker Konfederalaren espazio horretan, kasu honetan Euskadin Podemos da gailenduko litzakeena, Morea gailenduko lirateke 4% bueltan, Sumar 2,9%, se acabó la fiesta, aipatu dugu, Albise Perezen alderdi berri horrek, ultraeskuineko alderdi berri horrek, botuen 2% eskuratuko luke, eta honen bestez Euskadin, Voxen aurretik geldituko litzake. Nafarrora, foru erkidegora begira ere jarriko gara sondeoaren eskutik, eta ikusten dugu kasu honetan bai, alderdi sozialistaren garaipena Euskal Autonomia erkidegoan, baina argiagoa dela, ia botuen 30%ra heltzen baitan, 6 puntu beherago, bigarren indarra, Alderdi Popularra, hirugarren indarra, Euskal Herria Bildu, Sumar, gailentzen da kasu honetan, Ezker Konfederalaren espazio horretan, Vox 6%, Podemosek 5,1% eta Geroa Bairen kasuan, botoen 3,4% eskuratuko luke sondeoaren arabera beti ere. Hori esek Fortarentzat Sigmadosek egindeako galdeketaren aurre ikuspenak, baina eskura baditugu datu errealak ere, kasu honetan parte hartzearenak. Ikus ezagun zein izan den parte hartzea, esan behar dugu arratsaldeko 6ak bitarteko parte hartzearen datuak direla, oraindik azkenak falta zaizkigu, eta ikusten duzuenez Euskal Autonomia erkidegoan 40% pasatxoko parte hartzea izan da gaurko egunez, orain 5 urte baino, ikusten dugu igo egin dela oraingo honetan, ez dakit datu ongi dagoen aldez, izan ere 2019an udale hauteskundeak ere izan ziren, eta hortaz parte hartzea ere handigoa izan zen. Lurraldeka ikusiko dugu zer gertatu den gaurko egunez, Europako hauteskunde hauetan, lurraldez lurralde, Araba, Gipuzkoan eta Bizkaian. Hortxe ikusten dituzue datuak, gehien Bizkaian bozkatu da, 41% parte hartzea izan da bertan, eta Gipuzkoan ikusten duzuenez, antzeko zertxo bai berago, 40% eta 28% orain 2019ko datuekin alderatuta esan behar dugu, jetxi egin dela parte hartzea, baina orain 10 urtekoekin alderatuta, orduan Europako hauteskunde bakarrik ospatu ziren horretan, ordundik 6 puntu edo gora egin du. Eta ikustezagun jarraian zein izan den Espainia mailako parte hartzea. Espainia mailan, hortxe ikusten dugu, 28%ko parte hartzea izan da. Hau Espainia mailakoa da, eta alderatuta ikusten duzuenez, bada, bai, ezberdintasunik orain 5 urteko hauteskundeekin, eta Olatzarrietak aurreratu digu. Europa mailan 50%koa izan da parte hartzea. Tira, gaueko 10 eta 20 ordunetan esan bezala 11etan hasiko gara ezagutzen, benetako datua baina dagoeneko eskuartean badaukagu zer aztertuta zuzen horretan lagunduko digute gure gaurko tertuliakideek. Iñaki Galdos eta Esti Linares, Gabon bioi, zer moduz? Ondo. Ez gaude bakarrik, Maialen Ferreira eta Niko Moreno ere gurekin dauzkagu, Gabon. Gabon. Tira, gauza asko dauzkagu eskuartean, sorpresarik ere iritsi zaigu, baina iruditzen bazaizu lehenengo titular bat, goiburu bat eskatuko dizuet, daukagunarekin nola laburbilduko zenukete ikusten ari garena? Azkenengo 40 urteetan, Europar Parlamentuan eskerrak izan dituen emaitz kaskarrenak izan dira, eta egia da ultraeskuina eta eskumuturraren gorakada ikaragarriak izan direla, badakigu bai Frantziako emaitzak, baina erberean Austrian ere lehenengoko indarra izan dira, hortaz espero dut azkenean Espainian hainbeste zigotzia, baina bai, azkenean beldurra, badakigu zen nolako parlamentua izango dugun, eta horrek zer esan nahi duen. Labur eskatuko dizuet zuei ere, alba da lerrotxo batean, Iñaki Esnal Parisen zain daukagulako, Niko? Nik labur datuak ikusitza parte hartzei dagokionez eta enkestak emoten dauenaren arabera, badirudi Euskal Herrian, erobintzat elkarte autonomoan, klaben estatala gainditu zakola bertoko klabeari, eta aldiz diskurtso eta polarizazioa nagusitu da, eta nik uste hori ere igerri dela bebai amengo parte hartze eta amengo hauteskunden emaitzan.
Iñaki eta Esti nola ikusten duzu, momentuz, hasiera hau, hastapen hau? Labur baita ere esan, eta nik oren, azpimarratuko nuke azkenengo esaldia polarizazioa helduko nuke, eta ikusiko dugu zer gertatuko den Europa mailan, baina bai hor atentzio ipini behar dugu Alemanian, zer gertatzen den Frantzian dekogun, eta orain aber parte hartze hori berakapena horretan batez ere Espainia mailan zer ekarriko digun. Iñaki? Bueno, nik Euskal Herriari dagokionez esango nuke kokzioenaren aritik alderdi espainolistek, eta espainolista esaten dute modu deskriptiboan, modu pejoratiboan oso gora egin dutela, hori nabarmena da, polarizazio horiek mesede egin diela, eta abertzalen artean, iruditzen zait, Euskal Herria bilduk eutsi egin diola neurri batean, hori da herrietatik iristen zaizkigun berrien emaitza, eta Eusko Alderdi Jeltzalea sufritzen nahi dela, ez dakit azkenean eutsiko dion bere eurodiputatuari, baina iruditzen zait sufritu egingo duela zenbaketak egiten diren bitartean, eta hortik aurrera, bai, eskuin muturraren gorakada handiena, eta, bueno, Alderdi Sozialistak, ez dakigu gaua nola joango daen, ze inkesta dira, baina Espainian izan dezake tentazioa, baldin eta horrela bukatzen bada, esateko ni ondo atera naiz, baina blokeari behiratu beharko lioke, eta blokearentzat, gobernua sostengatzen duen blokearentzat, emaitza oso txarra dira. Esaten genuen Iñaki esan alzain daukagula, apur bat gehiago itxaron beharko dugu, baina esan dugu gaueko lehen albistea, pisuzko lehen albistea bertatik Frantziatik heldu zaigula, baina etxera begira jarriko gara eta sondeo horri fortak emakiko lukete sozialistek, 10 bat besterik ez, baina kasu honetan, eta sondeoa beteko balitz, sozialistek irabaziko lituzkete lehen aldiz Europako hauteskunde batzuk Euskadin. Maialen, ze irakurketa egiten duzu berdintasun horren inguruan? Ikusten da ez, eta argi dago, azkenean Europar hauteskundetan, bai Espainia mailara ikusten dela, eta azkenean alderdi sozialistak horregatik, adibidez Bilbo baten, Leioa baten, edo Bizkaiko, beste toki askotan, eta baita ere Gipuzkoan adibidez, alderdi sozialistarantz joan da, eta beste batzuetan adibidez, EAJ bozkatu beharrean, ez? Badakigu 71 hauteskunde egon direla Euskadin, eta horretan EAJak bakarrik 6 aldiz galdu egin ditu hauteskundeak. Hau izango litzateke 7. Horrelako datuak egiaztatzen badira, ez? Nik uste dut azkenean eurak jakingo dutela edo ikusiko dutela edo mintzat aitzakitzat hartuko dute Euskadik, ez? Espainiarantz begira dagoela hauteskunde hauetan bozkatzeko, ez? Baina hala eta be, nik uste dute autokritika pixka bat edukiko beharko dutela, eta jakin zergaitik EAJko botanteek edo ez dira testontzitara joan, edo beste batzuei bozkatu diete. Tira, gogoratuko dugu, duela gutxi pasatu garela hautestontzitatik hemen, erkidegoko, autonomia erkidegoko bozetan, Eusko Legebiltzarrerako bozetan, eta kasu honetan argi dagoena da oso klabe desberdinean bozkatu dela, Esti? Bai, baina beti gertatzen da, Euskadi mailan eta horrekin eta Iñakik komentatzen zuen Espainiara begira oso desberdin bozkatzen da Euskadin, eta Euskadin estrategikoki, eta pizka bat begirata gehiago, eta errepresentatiboki, eta zer gertatzen den, eta askotan, eta aramagu hilabeteak hitz egiten zer suposatzen den ultraeskuindarra irabaztea, bai Espainia mailan eta baita ere Europa mailan. Eta horrek ekartzen dagoena da, gutxienez Euskadin, estrategikoki begiratzea, nora bozkatu egingo den, eta nora bidaliko egingo diren bozketa horiek. Orduan, nik uste dut bertatik baita ere dagoela eragile oso garrantzitsu bat, ez dagoela ja klabe hori begiratzen, edo Euskadi mailan, baizik eta ja Europara mailan. Orduan, hortatik izango dira baita ere gorakada eta desberdintasun horiek. Baita ere, hori ikusi behar dugu, gorakada, Euskadi mailan egon den gorakada baita ere parte hartzean. Edo gutxienez 2019ko bozketarekin konparaketa. Orduan, horrek ere eragiten dagoen, eta niri gutxienez islatu egin didana, gorakada hori izan da, diskurtsiboki gutxienez, beldurraren diskurtsoa hemen aldrebes jokatu egin dago, eta mugitu egin ditu pertsonak entzen ez, ostras, haber ze gertatzen den Europa mailan eta ze motatako, eta ikusiko ditugu gero ze motatako emaitzak egongo diren, eta hemen konkretuki, baina uste dut kolorea desberdina izango dela, hemen gutxienez, batez ere, ultraeskuindaren beldur hori, etortzaren beldur hori kontrako ejuteko. Ikusten duguna da, esaten zenuen Iñaki, Euskal Herria Bilduk nahiko ondo eusten diola, baina edozein moduz, 3. indarra da eta 8 puntura.
Bueno, nik ez dut, eta barkatuko diazu ez dut gutxietsi nahi inkesta hori, eta are gutxiago zalantzan jarri nahi, baina niri pixkat zaila egiten zait hori sinestea, eta esaten dut errespeto osoarekin, da ez dut inor iraindu nahi, uste dut ez dela horrela izango. Baina bai, nik uste dut Euskal Herria Bildu nintzatetzien hauteskunde egoki ikusten dira, ez? Beraz, hain konjuntura zailean Euskal Herria Bildurentzat, oro har alderdi abertzaleentzat, eustea neurri horretan, nik uste dut berri ona dela Euskal Herria Bildurentzat, ez? Eta EAJ-ari buruz dagokionez, ez dakit, iruditzen zait, bueno, lortzen badu ja egina dituela etxeko lan guztiak eta arnaz hartuko duela, baina iruditzen zait, bueno, Bilduri buruz esan dudan hain kontrakoa, ez? Olatu honean ez dago, momentu honetan krisian dago, neurri handi batean behintzat, eta bueno, niri behintzat herrietatik iritsi zaizkidan emaitzak ikusita, iruditzen zait lanek izango dituela eurodiputatuari eusten, ez? Egia da, 2019ko hauteskundeetan 59tik 30. izan zela Izaskun Bilbaoren eurodiputatua, ez? Aukeratutakoa, Dont legearen banaketa ondoren, Izaskun Bilbaorena izan zen 30. eta atzetik bazituen beste 29, ez? Beraz, jipoi oso handia izan beharko luke, bai hemen eta bai Kanarietan hainbeste egiteko, ez? Ez dakit eutxiko dione ez, baina aintzat herri askotatik iristen diren emaitza, ni batez ere Gipuzkoakoa ditut, ez dira oso mentzua berarentzat, ez, alderdiarentzat. Badira ere, irakurketarako ematen duten beste ertz batzuk edo beste puntu batzuk, besteak beste Ezker Konfederalaren espazio honetan, kasu honetan eta Euskadiren kasuan Podemos gailenduko litzakela eta ultraeskuinari erreparatuz gero, Salf edo Albizeren ultraeskuineko alderdi hau Voxen aurretik geldituko litzakela. Egia da ez, Euskadin paradoja ikusten ditugula, alde batetik, Podemos, baina Podemos esan beharrean nik esango nuke ez Irene Montero. Azkenean hemen bozkatu da, edo nik uste dut bozkatu dela Irene Monteroren figura. Badakigu Podemos, kanpaina oso baxua izan duela Euskadin, egia da debate honetan, lehengoko debatean ekarri zuen Miren Etxebeste eta Olistetan, bigarren debatean etxe honetan gazteleraz izan dakoa Isaserrat ekarri zuen Madriltrik, hortaz, ez dakite hemen, hauteslerik ez etorri nahi ez zuten, edo beste estrategia bat erabili dute, ez? Hala eta be, emaitza onak izan dituzte ikusita bai Espainia mailan eta baita ere beste hauteskundeak autonomikoak eta municipalak. Baina ikuste dut azkenean Irene Monteroren figura hor pisu handiagoa izan du Zumarreko hautakidearena baino, eta beste aldian ez, Albizeren botoak esplikatzeko nik uste dut azkenean pertsona askok ez dakitela zer dagoen Albize horren atzetik, ez? Eta bai Telegramen eta sare sozialetan polarizazio igaragarria egon da, diskurtso oso zehatzak eta atraktiboak pertsona askondako eta azkenean Vox ez bozkatzeko horra joan dira. Jarraituko dugu, irakurketa horiek egiten, baina esan dugu haueko lehenengo sorpresa handia edo neurrizko tamainazko erabakia Frantziatik heldu zaigula. Bertan, Marine Le Penen bilgune nazionala garaipen zabala irmoa eskuratu du, ia 15 puntu atera dizkio Emmanuel Macronen alderdiari, etzen irabazten zuen lehen aldia, gogoratuko dugu orain urte ere gaien duzela, baina puntu bateko diferentziaz oraingoan, esan bezala, distantzia askoz ere handiagoa da, eta erreakzioak berehala heldu dira. Emmanuel Macron presidenteak berak iragarri du dagoeneko, eta Iñaki Esnal kontatzen zenigun nola gertatu den guztia, hauteskunde legegileak aurreratu egingo dituela. Hori da, ekainaren 30ean izango da lehen itzulia, 3 aste barru eta bigarren uztailaren 7an, Joko Olimpikoak hasi baino, aste batzuk lehenago. Frantziako edadeek orain diotena da bilkura egiten ari direla Eliseoan ministro guztiak Macron presidentearekin, beste inkesta batzuk ere agertzen ari dira orain, eta diotea adibidez, Frantziaren 42% asamblea desegitaren alde dagoela, estimazio berriak ere iristen ari dira, eta emaitzak momentuz, lehen emaitza horiek momentuz behintzat antzeko daude, Le Penen alderdiak 31-32 inguru eta Macronistek 15%, eta orain galdera asko daude, mai gainean zer gertatu liteke 3 aste barru, 3 aste bakarrik dira, badirudi Macronek
astindua eman nahi diola Frantziako politika egintzari, mobilizatu egin nahi duela jendea eskuin muturraren aurka, eta eskuin muturrak helburu garbia dauka, gehiengoa edo gehiengo argi bat lortzea Asamblea Nazionalean. Gogoratuko dugu Frantzian alde batetik presidentea hautatzen dela, Emmanuel Macron da presidentea, eta bestetik Asamblea Nazionalerako diputatuak bozkatzen direla, eta beraz Asamblea Nazionala berria egiten denean ikusiko da zeinek duen gehiengoa, eta hor Marine Le Penen helburua da, badirudi behintzat, Jordan Bardelak ea lortu dezaken lehen ministro izatea, baina hipotesi hori ez da erraza imaginatzen. Macron presidente eta eskuin muturreko lehen ministro bat, ikusiko dugu zer gertatzen denen, erreakzio asko daude une honetan, eta gauan zehar kontatuko dugu. De vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Horixe egiten zuen Emmanuel Macronek, deialdi hori egin du eta iragarri ere Asamblea Nazionala, parlamentua berehala desegingo duela. Bazeukan beste aukerarik emaitza hauen ondotik, Niko? Bueno, lehenik eta behin, niretako sorpresaik handiena, iragarpena egin jauela, oraindik datuak ezagutzen zienean. Frantzian ohikoa izaten da, hauteskunde guztietan 8etan ateratzen diren emaitza horiek sondeoak izaten dira, hauteslekuetan bertan ateratako sondeoak, eta bermetzat hartzen dituzte, edo behintzat ontzat ematen dituzte, eta ordutik momentu horretatik hasten dira irakurketak eta erabakiak hartzen. Baina, batetik irakurketa, baina gero beste aldetik, bera jarrituko dagoelako presidentzian, baina, kohabitazio fenomenoa ikusi izan dugu Frantzian, eta nik uste dut, zentzu horretan, Macronen mugimendua badirudi inteligentia dela. Batez ere, hartu dauen erabakia, lehenengo momentuan, ez dio lagako irabazten ero daztapena emoten Marine Le Peni, eta bestaldetik, badirudi, eta nik uste dut horri ere bilatuko dauela, astintzea bere autoeslegoa, eta mobilizazio potente bat eskumako, ultraeskumako mugimenduaren ero indarraren kontra. Denborarik ere utzi gabe. Dans la logique des institutions de la Ve République, nous y sommes prêts. Après les élections législatives de 2022 qui avaient permis de désigner le Rassemblement national comme le principal opposant parlementaire, ces élections européennes consacrent notre mouvement comme la grande force d'alternance pour la France. Tira, badirudi Frantzian ultraeskuinaren gorakada hori Ipar Euskal Herriraino ere heldu dela, gogoratuko dugu duela 5 urte Macronenak gailendu zirela, ekologista bigarren indara. Hobetu ditu bere emaitzak, ia Lapurdi osoan irabazi du Donibane Lohitzune, Angelun eta baita Barnekaleko hainbat herritan ere, Baigorri, Itsasu edo Uztaritzen. Azpimarratu behar da, hala ere Barnekaldeko, Baxenafarroko eta Xiberoko hainbat herritan landa aliantzak irabazi duela, Jean Lazal, Pirineo Atlantikoetako diputatu ohiaren alderdiak, baina esan dugun bezala, Frantzian duela 4 urte gertatu ez bezala, iparraldean ezberdin bozkatu zen, baina gaur ez eskuin muturrak ere asko hobetu ditu bere emaitzak hemen. Eskerrik asko, Jurre, Ipar Euskal Herria ere esan dugu, heldu dela Marine Le Penen olatu hori, duela 5 urtetik ona, argazkia aldatu da, eta Iñaki entzuten genuen Jurrek zioera, dagoeneko kontaketa nahiko aurreratu horretan zioen, nagusi, bilgune nazionala izango litzakela, Ipar Euskal Herrian ere. Bai, nik uste dut badaudela hainbat erpin, ez? Alde batetik, egia da, onartu beharko da, egia delako Le Pen berak bere diskurtsoa moderatu egin duela neurri handi batean, hori horrela da. Eta pixka bat duela... Ez dut horregun batetik bastera gainera, desdiabolizazio prozesu bat egin zion aspaldian. Eta hortaz, bere buruan
neurri batean zuritzen saiatu da, eta neurri batean irauli egin du garai bateko diskurtsoa hori modu nabarmenean, ez? Gero beste gauza bada, garai batean baita ere marra gorriak ezartzen zirela, batez ere Frantzian eskuin muturri horiek, jende askoentza bintzat, ez dira existitzen. Jende askoentza bai zorionez, baina ez dira existitzen, ez? Eta, bueno, niko zionaren aritik, iruditzen zait, Macronek nahi izango duela, hauteskundeak hain bizkor deituta nahiko duela polarizatu, eta Frantziako jendarteari esan nahizu, edo hau, edo ni. Ni ez, bera presidente izaten, berak jarraituko du presidente izaten, baina beraz, nik uste duen neurri batean, hartu nahi izan ditu gainerako alderdiak, holan, sorpresas, ez? Eta uste dut hori dela bere estrategia, oso ondo ekarria gina nikok, ez? Pedro Sánchezen adibideare bai, eta uste dut, azken finan esango dugu, hemen bi aukera daude, Europak aginduko du, edo guk aginduko dugu. Eta, ikusiko dugu zer gertatzen da, baina egia da, inkesten arabera eman du erabakiaren berri, baina ikustear dago baita ere sozialistak nora geratzen diren Macronekiko, eskuina gora dagoen indarra nola geratzen den, eta nik uste du Frantziako inkestak, oraindik ere irakurri, inkestak, emaitzak xo irakurri beharko ditugu. Frantziara begira egongo gara eta egingo dugu bat ere beranduago, bai Iñaki Esnalekin eta baita Jurre Bidegainekin ere, baina esaten genuen hitzordu Europako hauteskunde hauek badirela nolabait esatearren ultraeskuinaren olatu horri tamaina edo neurria hartzeko hauteskundeak, eta gorakada Frantzian bakarrik ez, Europar Batasunaren bestekide fundatzaile batean, Alemanian ere, pixuzko Alemanian ere, nabari da. Ane Irazabal, Berlin, konta eguzu nola daude gauzak, ze diote zifrek bertan? Bueno, hemen zalantza gutxi galdeketek erakusten dutenaren arabera, Alemaniak eskuinera bira egin du, demokrata hauek irabazi dituzte bostak botoen 30%, eta atzetik ultraeskuina Alemaniarentzako alternatiba botoen 16%. Hiru egin dituzte, hirurak geratu dira ultraeskuinaren atzetik eta hiruren artean 11 puntu galdu dituzte 2019ko hauteskundeekin alderatuta, baina sozialdemokraten kasuan esango genuke jipoia sinbolikoa izan dela, historiako daturik kaskarrenak lortu dituztelako botoen 14%. Beraz hemen argi dago datozen hilabeteetan egutegi politikoaren konpasa ultraeskuinak markatuko duela. Aldaketan nabarmena beraz eskerrik asko Ane Alemaniatik ere, AfD Alemanientzat alternatiba alderdia, ultraeskuineko alderdia, esan dugu bigarren indarra izatera pasadela aurreikusten zen hotxak bazebiltzan eta esan bezala momentuz hala izango dela dirudi. Bruselara begira jarriko gara berriro hemizikloa esan dugu datuen zentro bilakatuta, Olatzarrieta, antxe zaudezu, konta iguzu ze datu iristen zaizkigun bertatik? Momentuz dauzkagun datuak hauteslekuetan egindako galdeketenak dira, eta datu horien arabera eskuin muturraren gorakada, orain arte lortutako daturik onenak, 135 eserlekutik 160ra igoko lirateke, eta beraz esan genezake eskuin muturraren lurrikarak Brusela astindu duela, baina ez duela lortu momentuz behintzat hemen dagoen Europaren aldeko gehiengo hori gainditzea. Europatzearena da, oraindik behin betikoa da, Italian oraindik ez dituztelako hauteslekuak itxi, baino aurreko hauteskundeetan baino 4-10 handiagoa da. Hemendik azpimarratu dute hori beti albiste ona dela parte hartzeak gora egitea. Eskerrik asko Olatz, horixe azken ordua Bruselatik, Europaren bihotzetik datua jasotzen, gutxika, etengabe joango gara leio hori zabaltzen Europako parlamentuarekin, baina hor, tira, irakurketa bikoitza, ezta? Batetik ultraeskuinak nabarmen gora egin duela. Zer ekartzen izan, nola erritzen duten polarizazio hori, ezta? Eta nola kontsumitzen ditugun horrelako polarizazioak, eta adibidez, hemen deko, Espainia mailan, adibidez alderdi berri bat, ikusi egin duguna, igual, 2 edo 3 eskaino izan aldetzakela, edo diputatu izango dituela Europa mailan, eta da oso alderdi berri eta zein askar sortu egin den, ez da, diskurtso hori eta polarizazio hori. Hori alde batetik, ero beste aldetik, ez da, Maialenek lehen komentatu egin dau beldurraren diskurtso, eta bereziki non fokalizatu egin dan, izan da migrazio eta migrazio Europa mailan, eta zen motatako estrategiak eraman izan dituzten,
baita ere, eragin hain zuzena izan dago. Eta gero baita ere, Iñaki lehen aipatu egin dagoenarekin, ez da, nola normalizatu egin ditugun hainbat estrategia, adibidez, Macronek, eta orain jatena ez festa, Frantziara askotan ez da, ipin egin dugunean Macronen baita ere politikak eta aplikatu egin dituzten politikak ultraeskuinako politikak izan dira. Hala eta berak ipintzen dauen bere lokua edo burua eta alderdia beste posizionamendu batean. Eta hor ikusi egin da nola horrelako batiburrillo baten ikusten ari garena da poliki-poliki, ostras, gutxienez ez da Europako Parlamentuan gerotak eskaino gehiago eta euskatela ultraeskuinak. Ia da, Europa, ez da, baita ere badago, eta ni beti naiz oso positiba horrekin, dala, bueno, oraindik ere badago alternatiba horretarako. Eta hor da gogor esan behar duguna eta aktibatu ez da diskurtso hori. Baina hala eta guztiz ere, fijatzea eta paratzea normalizazio puntu horiek, fijatzea tendentziak eta polarizazio nola funtzionatzen den gaur egun. Eta hor bai ipini behar dugu fokoa. Oso argi baita ere nola funtzionatzen den polarizazioa sare sozialetan. Ari gara berri gehiago ere jasotzen, batetik esan dugu Frantzian, hauteskunde legiak deitu dituela Macronek, eta bestelakorik ere heldu da, Alexander de Croo Belgikako lehen ministroak dimisioa eman berri duelako, liberala eta demokrata, Flandriarra dimisioa eman du, agerraldia ere egin du, gero jasotzerei daukagun, negarrari ezin eutxi izan dituen emaitza kaskarrengatik, eta esan bezala, kargua ustea erabaki du. Helduko diogu horri ere eta ziurraski medik aurrera eta batez ere amaiketatik aurrera joango gara bestelako ondorioak ezagutzen, baina gurera etorriko gara orain eta Lierri jarriko gara Euskal Alderdien egoitza horietara begira. Bai, izan ere oraindik ere ez dauzkagu emaitza errealak, amaiketatik aurrera hasiko gara ezagutzen, baina eskura dugu bai Fortaren galdeketa, eta galdeketa horre gainera utzi digu halako titular nagusi bat ere. Euskadin Alderdi Sozialista eta EAJaren artean berdinketa tekniko bat legoke 10 batera egongo lirateke. Hori bai, Leire Lasa, Alderdi Sozialista aurretik. Bai, baina hemen oraingoz ez dute baloraziorik egin, kanpainako lantaldeak esan digun bakarra da, aurre ikuspenak onak baita hauteslekuetatik iritsi zaizkien emaitzak ere esan digute itxaropentsuak direlako. Hori bai, Eneko Andueza idazkari nagusiak Ferrazeko agerraldiaren ostean hitz egingo du hemen Bilboko egoitza honetan hedabideen aurrean. Euskal Sozialisten gaurko erronka nagusia pasaden uztailean hemen Euskal Autonomia Erkidegoan lortu zuten garaipen hori errepikatzea litzateke. Horixe izan da kanpainan behin eta berriz helarazi duten mezua, aurrerakoiei botoak PSOEn batzea eskatu diete, botoak ez ditzatela sakabanatu, beraz ikusteko dago euren helburua bete dut eta garaipena lortuko balute, esan garaipen historikoa izango litzatekeela PSOEk lehenengo aldiz Imanol Pradales lehendakari gaia ere, eta orain esaten digutena da Sabin Etxeko Bilboko egoitza nagusienetako bigarren solairuko areto batean daudela, Txindoki izeneko aretoan, handago Euskadi Buru Batzarra bildu hauteskunde gauak ematen duena jarraitzen dagoeneko aurreratu digute, ez dela, edabideen aurreko agerraldirik, prentsa aurrekorik egongo datuak ofizialak eta iaia behin betikoak izan bitartean, izan baino lehen, baina edozein kasutan guri helarazten digute, guri transmititzen digute sentsazioa da, zuhurtziaren alde batetik, baina baikortasunaren bestetik, alegia Eusko Alderdi Jeltzaleak lortuko duela, orain arte azken urteetan, azken hamarkadetan, Europan izan duen ordezkari horri eustea, eta Oiane Agirregoitia, Brusela eta Estrasburgora bialtzea, datu bat, erreferentzia bezala, balio dezakeen agian, Europar hauteskundea bakarrik egin ziren azken bi aldietan, alegia 2014 eta 2009an, Euskal Autonomia Erkidegoan EAJak botoen 27 eta 28 lortu zuen, eta orduan ordezkaria izan zuen, oraingoan gure inkestek diotena da, jeltzalek berrirore botoen 27 inguru lortuko luketela, 27 pasatxo, beraz inkestak dira, baina gian erreferentzia bezala balio dezake. Gaude egunagaz, ondo garatu egin da, beraz eskertzea parte hartu duten guztioi, bai eta pozik, baina lasaituzunez emaitzak jakin arte.
EAJaren eta sozialisten kundetan bigarren postuan doa eta ez dauka inolako esateratzeko arriskurik. Baina gainera, dakizuen modura Euskal Herria Bilduk oraingo honetan, hauteskunde honetan, beste erronka nagusi bat ere jarri du eta hori da Hego Euskal Herrian alderdirik eta bozkatuena izatea. Duela minutu gutxi agertu da Miren Zabaleta, EH Bilduren koordinatzaile nagusia agerraldi egin du, oso agerraldi laburra. Gauza bi esateko, batetik Fernando Barrena bai izango dela europarlamentari eta bigarrenik hauteslekuetatik jasotzen ari diren emaitzen arabera EH Bilduk oso emaitza onak izango dituela. Irik ez da sumatzen ordu honetan, hemen ez dute valorazio publikorik egingo emaitza errealak ezagutu arte, baina alderdiko iturriek sondeoa ontzat jotzen dute, gogoratzen baitute 8 eserleku eta 12 puntuko tartearekin galtzetik datozela. Ikusita gainera hauteskunde kanpaina bukatu zutela eta austera dei eginez, oraintxe bertan gutxiengoagatik bada ere irabaztearekin konformatzen dira. Horrek Sánchezen aurkako plebistitua babestuko lukeen galdetuta, erantzuna da plebistituak bai ala ez direla, Brexita bezala diote. Euskadiko popularren artean lasaitasuna da nagusi, popularra indartuta aterako litzateke inkesta horren arabera, botoen 13,5 lortuko luke, 2019 baino 7 puntu gehiago dira. Hori bai, balorazioak momentuz ez dira espero, Genovan lehen agerraldia egin arte. Alderdi popularari ematen dio garaipena galdeketak estatu onbaian, hori bai, sozialistak 2 puntu eskasira leudeke. Amaia Etxerzarreta hor ferrazen, ez dakit esperantzarik galdu ote duten. Gertu jarri dituzte, 2 puntuko aldea izan liteke, baina hori da iaz orokorretan izan zuten alde bera. Gau honetan Partidu Sozialistak herritarren 30% babesari eustea espero du, ospateko gogoz daude, eta honela Pedro Sánchezen PSOE, Suediakoa eta Portugalgoa izango dira Europan geratuko diren 3 Partidu Sozialista indartsu bakarrak. Sumar eta Podemos hauteskunde hauetara bakoitza bere aldetik aurkeztu onda, hori bai 5 urteko emaitzekin alderatuta, bilduta dago hauteskunde gaua jarraitzen, hauteskunde maietatik datozen berriak jasotzen, oraingoz behintzat zuhurtzia da nagusi isiltasuna, emaitzak jakin arte ez dute valorazio ofizialik egingo eta esan da inkestaren arabera, azken inkestaren arabera, Sumarrek 4 ordezkari lortuko lituzke, koaliziotik espero dutena da 4 ordezkari horiek lortzea eta laugarrena gainera garrantzitsua litzateke Izquierda Unidaren hautagaia izango litzatekelako Manu Pineda, kontuan izanik Izquierda Unidaren presentzia Europako Parlamentuan ohikoa izaten dela. Kanpaina honetan Sumarren helburuetako bat Ezker Konfederalaren erreferentziazko alderdia izatea da eta hemen diote sondeoak beterako. Hori bai, baikor agertu dira orain arte egindako kanpainarekin, zabaldutako mezuarekin eta baita Irene Monteroren lidergo horrekin. Hori bai, hauteskunde garrantzitsuak dira Podemosentzat alde batetik Sumarrekin duten aurrez aurreko horretan, beste alde batetik etorkizun ere alderdi morearen etorkizunare jokoan dagoelako. Forta etxeak egindako inkesten arabera 2 eserleku horiek mantenduko lituzke Europarlamentuan eta 3. bat lortzeko aukera ere izango luke alderdi moreak, beraz helburua beteta egongo litzateke Podemos Europarlamentuan egoteko. Hortxe lehenengo erronda bat, esan bezala, eta ikusi bezala oraindik ere hautagaiak eta alderdiak zain daude. 11etan argitaratuko diren emaitza horiek zer esan, baina inkestei helduta oraindik ere ez diogu heldu, estatu mailan ikusi ditugun aurreikuspen horiei, kasu honetan alderdi popularrak irabaziko lituzke, Europako hauteskundeak botoen 32 ingururekin, eta alderdi sozialista bigarren indarra izango litzake, baina aldea ez da oso handia. Kasu honetan, 2 bueltan egongo litzake, lehenengoaren eta bigarrenaren arteko diferentzia hori, beraz ez dakit Feijóorentzat zen bilatzen zuen garaipen zabala eta sozialistentzat ez ote diren nahiko emaitza duinak.
Berra da, bai, ez, kanpaina hasierako inkestak, ez, PP garaie egiten zuten eta alde oso handia, ez, konparatuta Alderdi Sozialistarekin. Hortaz egia da, Alderdi Sozialistak hasiera batean hitz egiten remontada bati buruz, baina Alderdi Sozialista duen leku garrantzitsu batzuetan, adibidez Extremaduran, ez, PP garaie urten da. Orduan, leku guztietan ikusi beharko da zemotatako datuak daude, ez? Baina egia da hemen, lehen esan dudan moduan, ez? Ultraeskuinaren beldurra zer eragiten du, pertsona asko Alderdi Sozialista boskatzera joan, eta adibidez beste alderdi batzuei ez boskatu, eskuma hori edo ultraeskumari aurre egiteko, ez? Badakigu Alderdi Popular Europear hori oraindik indarra asko duela, ez? Eskerrak behintzat ultraeskuina baino indar handiagoa Europa mailan, baina Macronek esan duen moduan, ez? Azkenean hemen demokrazia dago, ez dakite, bai, justo konfiantza hori edo demokrazian konfiantza galtzen ari dela, eta hortaz alderdi hauek behintzat hori jokoan jartzen dute. Gauko 11 jo berri ordu honetan, eta ordu honetan ari dira izten ere, Italian hauteslekuak eta irudi hori jasotzeko moduan ere bagara, itxi berri dute, ikusten duzu argiak itzaltzea baino ez dela falta, beintza barruan lanean egongo direla pentsatzekoa da, botoak zenbatzen, baina Italian hauteslekuak itxita orain bai, lehenengo emaitzak jasotzen hasiko gara, gutxika orain arte, esan bezala, Italian bozkatzen aritu dira mugimendurik ikusten dugu barnealdean. Tira, Espainiar estatuko sondeoaz ari ginen, gogoratu 61 direla diputatuak, eserlekuak, barruti bakarreko hauteskundeak direla, kasu honetan, eta aipatzen ari ginen Alderdi Popularraren garaipen hori, baina tarte txikiarekin printzipioz sozialisten aurretik Popularrek indarrak jarri dituzte balizko plebistitu batean, Sánchezen balizko plebistitu batean, eta Maiderrek ere, gure lankideak ere esaten zuen, honek balio ote du, edo balio ote dio Feijori plebistituaren ideia hori saltzeko. Hala eta guztiz ere lehen Iñaki komentatu egin dago, ez da? Hau da, inkesta bat eta ikusiko behar ditugu gero zeintzuk izango diren benetazko ondorioak eta emaitzak. Eta horretarako ez zait asko gustatzen, ez da, espekulazioari buruz hitz egitea, eta gainera komentatu egin dago, ez da? Inkestak asko aldatu egin dira, eta egia da inkestak dira momentuzko eta konkretuki egiten dutena da mapa bat. Eta mapa horretan eta da momentu horretan mugitzen diren tendentziak. Orduan, egia da, ikusiko dugu, zer motatako emaitzak baldin badira, baina inkesta hori, ez da, oso urril baldin badaude zer gertatuko den, ez da, azkenengo emaitzekin, eta ikusten dugunari buruz, eta inkesta horrek esaten duena da, oso, lehen momentuak, pentsaten genuen, ez da, inkestek eman konsultela, ez da, irabazi handi bat eta distantzia handi bat PP eta PSOEren artean, eta ikusten ari gara, edo momentuz, edo islatu egin den, ez da, inkesta honetan ez dela inbesterako izango. Orduan, horrek ikarriko egingo dagoena, da baita ere, ez da, Feijóoren aldetik, hau nola saltzen dauen, ze motatako estrategiak eta zer pintzen dituen mai gainen. Horreko baita ere ekartzen dagoena da, eta inkestek ekartzen dituztenak da baita ere mugimenduak, ez da? Zen eta ikusten baldin badegu, ez da, distantzia handia, horrek ere... Horiek eta ikusten duzuen ez, botoen zenbaketa oso altuarekin gainera, ia 100 zenbatuta. Alderdi Popularrak 22 eserleku lortuko lituzke, aurre hartuko lioke hortaz bigarrenari Alderdi Sozialistari, mantendu egingo lituzke hori bai egun dituen 20 ordezkariak, Voxek ultraeskuinak nabarmen gora egin eta bikoiztu egingo lituzke ordezkari horiek, 3tik 6ra pasata, orain Errepublikak koalizioa, gogoratu Euskal Herria Bildu koalizio horren parte dela, kide dela, 3 ordezkariak mantenduko lituzke, hortaz Euskal Herria Bilduren Fernando Barrenak ere eserlekua mantenduko luke, eta sumar izango litzateke laugarren indarra 3 lortuko lituzke, gogoratu orain 5 urte Podemos aurkeztu zela eta orain honetan Sumar eta Podemos bereizita aparte aurkeztu direla hauteskunde hauetara, eta hortxe duzue beste 3 eserlekurekin Albizeren sakabo la fiesta Alderdi ultraeskuindarra sartuko litzateke argazki horretan, ordezkari
3 izango lituzke hortaz, eta Podemosek galdu egingo lituzke, egun dituen 6tik 2 pasatuko litzateke, Juntsek bate izango luke, 2tik batera jaitsiko litzateke, eta EAJak mantendu egingo luke, eserleku hori, egun Europan duen eserleku hori, Nerea horixe da beraz, oraintxe dugun argazkia estatu mailan. Lehenengo datuak dira hoiek sondeoekin ari ginen orain arte, baina lehenengo irakurketa bat ere egin dezakegu dagoeneko publikatu diren lehenengo datu hoiek, kontaketa, zenbaketa, botuen zenbaketa, 89an dagoela, beraz, pentsatzekoa da, hemendik aurrera ere gauzak ez direla gehiegi aldatuko. Esan dugu, Alderdi Popularra izango litzakela lehenengo indarra, 22 eserleku eskuratuko lituzke, eta beraz, gorakada nabarmena da, 10 eserleku gehiago izango liratekeelako, eta 4 puntu gutxiago bigarren indarra izango litzake Alderdi Sozialista, eta kasu honetan, 20 eserleku, baina esan bezala ikusten ari gara, eta sondeoetan ere alaxe ikusten zen tartea bataren eta besteren artean ez dela inandia, esti. Justo, oso ondo eginda ez da, justo geuden komentatzen ea sondeoa hurbil egongo zen ala ez, eta ikusi eginda, baietz nahiko hurbil zegoen, haien arteko gutxienez, bi partido horien arteko distantzian, ez da. Gero, baina bai, behin ikusita, ez da, ostras, nik gutxienez paratuko nintzateke pixka bat, zegertatu egin da, ultraeskuindarreko partiduekin, eta zenbatzen baldin baditugu, zenbat, baita ere eserleku, igo egin diren ultraeskuindarreko, bai, se acabó la fiesta eta beste eta boxen alderdianekin konparata ez da, eskara alde betetik PP 10 eserleku, baina gero besteak 6 eserleku gehiago izaten dituzte. Horrek hartzen dagoena da gutxienez eta se acabó la fiesta mugitzen dau jende gazte asko. Eta hor, paratuko nintzateke pixka bat, ea behin zenbatuta eta eserlekuak zenbatuta dira, ea masei eserleku gehiago eskuineko eta ultraeskuineko alderdientzako, ez da? Orduan, egia da, PP eta PSOE-ren arteko desberdintasuna ez dela oso handia, baina gero, ez da, zenbatzen eta ikusten nola geratzen diren eserlekuak, berezik eskuinerako eta ultraeskuinerako eserlekuak, niretzako larritzat hartiko nituzke. Eta gero azkenik, bueno, zen, ez da, beherakadak. Bai ikusten genuen, ez da, gertatuko zela, baina gertago egin da, eta, bueno, haiek egingo dute gero gehien irakurketak. Iñaki? Bueno, alde batetik argitu beharko da... Bi bat ez barkatu, Iñaki, ikusten ari gara Pilar Alegria eta Marlaska oraintxe ari direla datuen zentro horretatik, pantailan ikusi berri ditugun datu horiek ematen. Queremos trasladar también a los miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad, a los interventores... Iñaki, lehenengo irakurketa bat emaitza horiena. Bai, esaten nahi nintzen, argitu beharko da hor, ematen diren emaitza direla 2019ko hauteskundeekiko, baina kontuan hartu behar dugu Brexitaren ondoren 5 diputatu gehiago gehitu zirela, eta beraz, Alderdi Popularrak gehiamar izan beharrean, 9 izango lituzke, eta Alderdi Sozialistak berdin izan beharrean bat jetxe egingo luke, eta Juntsek 2 jetxe, beraz, hori kontuan hartu beharko dugu. Nik uste dut, hemen, esti esaten ari zen bezala, norri batean kontuan hartu beharko ditugu baita ere blokeak. Eta lehen bloke batez zeuzkan 34, eta oin ditu 30, eta beste blokea zeuzkan 26, eta oin ditu 31. Beraz, blokea aldatu egin da, irabazlea aldatu egin da. Beste kontua da, PSOE eta PP-ren arteko xestran sartzen bagara, pentsatzen hori dela bakarri munduan eguzkien azpian dagoen borroka bakarra, ez? Eta nik uste dut hori ere ez dela zuzena kalkuluak horrela egitea, badaudelako beste gauza gehiago. Eta nik horre esango nuke, egia dela, eta Maialenek ere esan du, espektatibatzuz Euskal Alderdi Popularrak, hain zuzen ere, erresago irabaztearenak, baina ez dugu ahaztu behar, azkenengo 2 astetan, CISek, Alderdi Sozialista eman duela garaie, eta gaur bertan Pedro Sánchezek berak esan duela itxaropenan zituela irabazteko. Beraz, batzuen eta besten espektatibak baita ere kontuen hartu. Ez bakarrik Alderdi Popularrenak, baita ere Alderdi Sozialistanenak, eta CISek azken 2 inkesetan irabazle garbitzat eman du Alderdi Sozialista. Hori da lehenengo irakurketa bat, erabat polarizatutako hauteskunde kanpaina ikusi dugulako, PP, PSOE, PSOE, PP, baina beste irakurketa gehiago ere badira, eta horiei ere helduko diegu, baina lehenik eta behin gurera begira ere zei eskuratuta, Euskal Herria Bildu da Euskal Autonomia Erkidegoan bigarren aldiz
alderdi sozialista hogeita sei lortu ditu, hirugarren indarra izango litzake oraingo honetan EAJ alderdia, ikusten duzuenez jaitsi eginda orain 5 urteko emaitzekin alderatzen badugu, deixente jetxi eta laugarren indarra izango litzateke alderdi popularra, lehen ere esan dugu gorakada aurre ikusten zela, gorakada izan du azkenean. Ondoren sumar legoke, 3% lortuta, Podemosek ere oso antzeko, 3,2 amarremateko aldea bakarrik dago bien artean Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Voxek ere, gora egin du, bikoitza baino gehiago, botoen bikoitza baino gehiago lortu da, 2,7. Nafarroako datuak ere ematekotan gaude, emateko moduan gaude. Ordu honetan, hortxe ikusten duzue, alderdi sozialistak irabazi ditu hauteskundeak 28% pasatxo lortuta, orain 5 urteko emaitzen oso antzekoa hortaz, alderdi popularrak oraingo honetan ere Nafarroan ere dezente egin du gora, ikusten zakezuenez, 28% lortu du, 18% Euskal Herria Bilduk 2 puntu gora eginda, eta Voxek ere gorakada nabarmena izan du, alderdi ultraeskuinak 6ko botoekin, Sumarrek ia 4ko kopurua lortu du, bozen ia 4, eta Podemosek zertxobait gutxiago, baina esan bezala bien arteko aldea Nafarroaren kasuan ere, aurre ikusetakoa baino txikiagoa izan da azkenean, eta hortxe azkenean ikusten duzue geroa baik dezenteko berakada izan duela oraingo honetan, 3,2 bakarrikan lortu du, bozen 3,2 esan behar dugu, eta ikus dezakezuenez, bozen 100 dagoeneko zenbatuta daude, eta hori esek beraz Nerea emaitzak? Hori esek emaitzak eta esan bezala zenbaketa amaitu denez, egoera ez da aldatuko, dagoeneko mahai gainean daukagu Euskadin, Euskal Autonomia Erkidegoan marrazten den panorama, eta lehenengo titularra eta goiburu nagusia zalantzari gabe, Euskal Herria Bilduren garaipena kasu honetan, botoen 26rekin. Bai, lehen mailan esan da ez, azkenean olatu bat sortu da Euskal Herrian, eta egia da olatu horren fruituak EH Bilduk ari dela jasotzen, ez? Hasiera baten alderdi sozialista garaile irtengo zara esaten zuten inkestak, baina alatare, bai alderdi sozialistak datu egokiak lortu ditu, onak, baina EH garai izan da, ez? EAJ hor hirugarren indarra geratu da, espero zutena uste dute ez dela izan, baina azkenean mantentzen dute euren indarra Europan, eta hori izango da eurentzat garrantzitsuena, eta bai, PP-ren gorakada, ez, esanguratsua da, ze azkenean Euskadin eta Euskal Herrian oroar pentsatzen genuen, edo behintzat, PP-ren indarra ezen Madrilen eta beste Espainiako toki batzutan bezalakoa, hemen indar gutxiago zuen, eta azkenean gertatzen ari dara, pixu gehiago lortzen ari dela azkenengo hauteskundetan, eta imaginatzen dut pixu hori mantentzen jarraituko dutela, hemen partida oraindik badaukiela, eta albiste oso ona, albiste kanpoan geratzen dela Euskadi. Baina ataunen 5 botu jaso ditu. Azertzekoa da fenomeno hori baita ere, baina esan dugu horixe dela, EH Bildu lehen indarra dela Euskal Autonomia Erkidegoan botoen 26rekin, 227.000 botorekin, eta zuzenean bate egingo dugu. Mirantzun Mentxaka, EH Bilduren egoitzan zaudezu, erreakziori balda, zein da aldartea, emaitzak ezagutu berrita? Bueno, momentuz adierazpen ofizialik ez daukagu, baina hemen giroa purka berotzen doa. Oso posik txalo hartzean hartzen dituzte Euskal Telebistan emaitzak ikusita berehala. Lehenengo indarra Euskal Autonomia Erkidegoan, hirugarrena Nafarroan, inkesta horrek esaten zuen justo kontrakoa, ezta? Baina beraiek hasieratik esan digute oso aldarte ona zutela, oso esperantza onak zituztela, eta orain gehiketak egin beharko dira, ikusteko ia EH Bilduk lortu duen hauteskunde hauetarako izan duen erronka nagusietakoa, eta hori da Hego Euskal Herrian lehen indar politikoa izatea. Izan ere, jakin badakigu dagoeneko Bernardo Barrena joango dela Bruselara, beraz ikusi beharko da lehen indarra ateratzen den Hego Euskal Herrian, eta horrela EH Bilduk esaten duen modura jarraitzen duen ziklo politiko berri horren aldaketa bermatzen.
batetik bestera espero dugu hemen Arnaldo Otegik emaitza hauen balorazioa egitea. Irakurketa horren zain edoze moduz irantzunek esan bezala oso emaitza onak dira EH Bildurentzat. Bigarren indarra sozialistak lirateke, Araban eta Bizkaian alderdi sozialista EH Bilduren kasuan, Gipuzkoan irabaziko luke, alderdi sozialista botoen 25,9%rekin eta 225.000 boto ingururekin, Iñaki. Bai, nik uste dut oso emaitza ona lortu dituela alderdi sozialistak. Adibidez, herri batzuetan EAJ-ari gaina hartu dio modu nabarmenean, da gaina herri batzuetan normalean gaina hartzen dion, aurre hartzen dion, ez dion herri askotan, ez? Alderdi popularra baita ere, lehen eserazionaren aritik, estizionaren aritik, herri batzuetan lortu ditu duela hilabete batzuetan baino, hilabete bat baino botu absoluto gehiago parte hartzea asko txikitu den arren, ez? Nik uste dut hor egon dela boto espainolistaren zera bat, mobilizazio bat, lehen emanitzena, eta nik uste dut hori oso nabarmena dela, ez? Irantzunek esan du zaiongo dela, iruditzen zait, Hego Euskal Herri osoan, alderdi sozialista izango dela boto gehien batuko dituena, eta hor pixka bat zerbait gazia baldin badauka, nik uste dut Euskal Herria Bildu oso gustora goteko moduan dagoela, baina, goratzen dugu hemen apirilean, Arnaldo Otegi nola esan zuen, helburu hori zela, eta iruditzen zait, erkidegoan desima bat edo biren diferentzia izan da, eta Nafarroan 10 puntutako diferentzia izan da, 10 ez da izan badiren, iruditzen zait ez duela hori lortuko, ez? Baina, hala ere, Euskal Herria Bilduren emaitza izugarri ona da, eta lortu dute, eta, badirudi Euskarra Republikanaren jetxiera kontuan izan da ere, hirugarrenari ere eutsiko diola koalizioak, eta, hori hor dago, eta nik uste dut oso berri ona dela, ez? Pixka bat, baita ere egia da, Fernando Barrena eurodiputatu izango dela, baina badidu ez dela legealdi osoan izango, ez da ze akordio daukaten euren artean, ze bukatu berri den legealdian, gero bere eskainua Ana Miranda. Bai, horregaitik, ez dakidana da, orain ze akordio daukaten, ze agian Eskerrari esaten diotea, birekin batekin nahikoa daukazu, eta orain guk bana behar dugu, ez dakit, ez? Baina, labur bilduz oso emaitza onak, eta Euskal Herri jeltzaleak, nik uste dut emaitza kaskarrak. Orain txelduko diogu jeltzalea, Iñaki, inportaz bazizu, baina aste behin, sozialisten egoitzara jo behar dugu Leire Lasalankide antxe daukagulako preseta jakin nahiko genukeelako ia eneko handu ezatera den dagoeneko adirazpenik egitera eta bestek ere esan da hori da nahi zutena pasaden uztaileko garaipen hori errepikatzea ikusiko dugu nolako balorazioa egiten duen eneko handu eza idazkari nagusiak hemen Bilbon une batetik bestera. Eskerrik asko Leire, pentsatu badaune batetik bestera hasiko direla adirazpenak egiten hautagaiak eta liderrak eta noski joango gara zuzeneko seinale hori jasotzen, baina Sabin Etxea ere jo behar dugu kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzalea 3. indarra izango litzakeelako eta beraz aldaketa nabarmena. Momentuz ez dago baloraziorik, jakin badakigu Euskadi Burubatzarra bigarren solairuan bilduta dagoela, emaitza hauen azterketa egiten ari dela, eta esan digute Andoni Ortuzar alderdiaren presidente izango dela, minutu batzuk barru, ona prentsa aurrera etorri eta bere balorazioa egingo duena, 184.500 boto pasatxo dira, lehenbiziko helburua garbi dago, beteta dago gutxieneko helburu hori, Oiane Agirregoitia Bruselan egongo da, eta EAJak ordezkaritza izaten jarraituko duelako Europan, baina hortik aurrera ez dituzte jeltzaleek hauteskunde hauek irabazi, Bizkaia bere gotorlekoa den Bizkaian ere ez dira lehenbiziko indarra, abertzaleen arteko deman ez dira gaiendu, Euskal Herria Bilduk emaitza hobeak lortu ditu, beraz ikusi beharko dugu, minutu batzuk barru, Andoni Ortuzarrona gerturatzen denean. Pantailan diren gaurko hauteskundetako emaitzak Arabatik hasiko gara, Araban ikus dezakezuenez lehen indarra esan bezala alderdi sozialista izan da, 28%, ia 29% lortu du, bosten 29%, Euskal Herria Bildu izan da bigarren indarra, bosten 21%ekin, egin da hortaz, alderdi popularrak ere 5 puntu egin du gora, 17%ekin 3. indarra izan da Araban, Eusko Alderdi Jeltzalea ikusten zuenez, 4. postua izatea, bai ordea alderdi sozialistak bozen 26% pasatxo lortuta EAJ. Esan bezala lehen indarra izatetik bigarrenera pasada, dezenteko beherakadarekin ikus dezakezuen ez portzentajeetan. Euskal Herria Bilduk gora egin du, 3.
indarra izanik eta alderdi popularrak ere oraingo honetan baia bikoiztu egin ditu, ikus dezakezuenez bozen 11,11 lortu baititu, Sumarrek 3,3, Podemosek 3,2 oso antzera oraingo honetan ere, eta Voxek ere bikoiztu egin ditu, bikoiztu baino gehiago bere emaitzak. Eta azken ikus dezagune Gipuzkoan eintzuk izan diren emaitzak, nork irabazi dituen, esan bezala Euskal Herria Bildu izan da garaie Gipuzko. Hortxe dauzkagu lurraldeka emaitzak, finean eta labur bilduz, esan dugu, Araban eta Bizkaian gailendu dela alderdi sozialista eta EH Bildu aldiz, Gipuzkoan, eta oraintxe ikusten ari zeten hori EH Bilduren egoitzako zuzeneko irudia duzue, Arnaldo Otegi, hortxe Bernardo Barrena ere lehen lerroan, txaloka, une honetan militanteekin batera, irakurri entzun berri ditugun emaitza horiek ospatzen, aldartea ere agrikoa da, azpeietan eta ere nabaritzen da, emaitza onak direla koalizio abertzalearentzat, eta une batetik bestera egingo dituzte lehen irakurketak edo adierazpenak entzun dezagun giroa. Musika bukatuko de. Ondo. Gabon Euskal Herria. Iruñatik, Euskal Herriko hiriburu historikotik, Euskal Herri osoari mezu bat helarazi nahi diogu. Kanpainaren azken zatian, amets bat nuela eta erronka bat plazaratu nuen hauteskunde hauetarako. 4 herrialdetako bozkekin embajadore bat izendatzea Euskal Errepublikaren izenean. Ongi dago, 280.000 bozka, Hego Euskal Herriko bozkekin, Fernando Barrena da gure embajadorea. Kasu honetan Hego Euskal Herriko bozkekin lortu dugu embajadorea izendatzea. Gaur gauean ere Iruñatik, Nafarroatik, itxasalde Nafarrera, ala Navarra Maritima. Gaur 3 probintzietan, Nafarroa Maritimoan, Euskal Herria Bildu da lehen indar politikoa. Mila esker guztiei. Eskerrak eman edizkiet ere Espainiar Estaduan bere bozka ahora Republikasi eman dioten milaka eta milaka herritarrei ere bai. Esaten ari gara ziklo politikoa aldatu egin dela gure herrian, eta gaur beste froga bat daukagu. Horrek ardura gehiagorekin eta ardura gehiago lotzen gaitu gure konpromiso politikoan. Segurazki bihar eukiko dugu denbora gehiago gaur cumplido. A la Navarra Marítima, a Guipúzcoa, Vizcaya y Araba, que lo oigan bien. Hoy Euskal Herria Bildu es la primera fuerza política, la más votada en la Navarra Marítima. Y quiero agradecer de corazón a todos y todas los y las militantes, a los que habéis trabajado en esta campaña, a los que lleváis muchos años trabajando y comprometiéndoos con este país, fundamentalmente a los jóvenes y a las jóvenes de este país. Lehenengo balorazio bat entzun berri dugu Arnaldo Otegiren ahotan. Lehen ere mailan agertu den erronka horri erreferentzia egiten zion, bakarrik Hego Euskal Herriko botoekin ordezkari bat lortzea Euskal Herria Bilduk, eta hori bete dutelako. Ospakizun giroan ikusten ari gara, Iruñean jarri duten hauteskunde gauerako egoitzan, eta beste zioen ziklo politikoaren aldaketa hori bermatzen duen beste proba bat gehiago, edo beste proba bat gehiago dela gaurko emaitza hau.
Bai, eta nik lehen esan du, oso emaitza honak, gaindituta froga hori, eta egia da, Arnaldo Otegi zioen bezala, Hego Euskal Herriko botoekin ja, hoiekin bakarrik nahikoa zen eurodiputatu bat lortzeko. Ez edo motan, lehen esan du, trampatxo bat ere egiten ari da, Arnaldo. Tipo muti argia da, gizon argia da, eta lehen esan du, duela hilabete, ametsa, bere erronka zen, bere amets guztia zen, hegoaldeko bozkatuen izatea, deno gogoratzen ditugu adierazpen horiek, ez? Hori ez da gertatu. Hala ere, onartzen dut, izugarri emaitza onak lortu dituztela, eta bozkarioan ikuste dut, erabat, justua dela, eta posik goteko. Tire, Fernando Barna entzungo dugu, izketan hasteko data. Eskerrik asko, hasi behar dut eskerrak ematen, benetan kanpaina badakit, kanpotik ikusi dela ez dakizten nolako kanpaina izan dela hau Europarrena, ez? Baina kanpainan ibili garen guztiontzat, eta hemen jende asko ikusten dut, kanpaina intentsoa izan da, kanpaina mugitua, bagenekien erronka handia genuela, bagenekien indar nahikoa genuela gure helburuak betetzeko, eta hasi behar dugu esaten, erronka batzuk markatu genizkiola geure buruari, Arnaldok esan duen bezala, eta esan behar dugula, misioa bete egin dugula. Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herriak diputatu bat izango dutela Bruselan 5 urtez. Vamos a estar en Bruselas durante 5 años, por lo tanto, se confirma que Euskal Herria Bildu y este país van a tener una representación durante esta legislatura en Bruselas. Y esta semana habrá tiempo de analizar los resultados con más pausa. Con esto de que hasta las 11 no se saben, llegan todos a la vez y es difícil hacer una fotografía completa. Pero creo que hay que decir 2 o 3 cosas importantes. Porque durante la campaña hemos incidido en algunos mensajes que eran centrales. Y creo que Irene Montero agerraldia egitekotan da, une batetik bestera Jone Belarrarekin batera, heldu da egoitzako eszenatoki horretara, ea seinale hori jasotzeko moduan garen, eta zein den aldarteatan, ikus ezagun. Entzun dezakegun. Tira momentu saiatuko gara mikrofonoa konpontzen, Irene Montero lehenengo adierazpenak egiten, bitartean EH Bilduren inguruan ari ginen, ziklo politiko aldaketaren gainean, hortan jartzen zituzten indarrak, eta nik osatzen zuten hau, beste froga bat gehiago dela, hauteskunde ziklo luzea izan da, hau atzetik dator, eta tira, honekin nolabaiteko beste bultzada bat, edo beste berme bat datorrela. Izan, orokorretan, elkarte autonomona, eta nik uste dut, kronifikatu egin dela, kronifikatu zentzu honean, kasu honetan, baieztapena, eta aldi berean ikusten dugu zelan kronifikatu da Eusko Alderdi Jeltzalearen jaitsiera, eta horre zer pentsau eta egonkortzen badirudi egoera hori egonkortzen ari dela, eta ikusten ari gara mugimendu honetan bai irabazle, nunbait irabazle emergente ateratzen dela Alderdi Sozialista, eta ziklo politiko aldaketa horren 3 elementu horiek nik uste dut megainean gaur, nik uste dut era egonkor batez geratzen dira. Beste agerraldi bat gehiago une honetan bertan, estatu mailan garaile izan den Alderdi Popularreko Kuka Gamarrarena, ea seinale hori jasotzerik dugun. Ventaja sobre nosotros fue de más de 12 puntos. En definitiva, el Partido Popular le endosa al Partido Socialista la mayor derrota en unas elecciones europeas en los últimos 25 años. Quiero comenzar además felicitando a toda la candidatura, empezando por nuestra candidata Dolors Montserrat y por el equipo de hombres y mujeres que han formado parte y que han conformado la candidatura que ha ganado estas elecciones hoy, domingo 9 de junio. Pero no solo eso, quiero felicitar y quiero agradecer todo el trabajo y reconocer el trabajo de todo el comité de campaña liderado por Esteban González Pons y por Carmen Fúnez, así como el trabajo que ha desarrollado toda la dirección general, de la dirección nacional del primero al último, las direcciones autonómicas, las direcciones provinciales, las direcciones locales, en definitiva,
todo el gran equipo y toda la gran familia del Partido Popular, que del norte a sur, del este al oeste de España, hemos estado trabajando para hoy poderle decir a los españoles que el Partido Popular ha ganado las elecciones europeas. Y como decía también, quiero felicitar a todo el Partido Popular Europeo porque hemos conseguido una victoria que va a ser fundamental para el futuro de Europa y para el futuro de España. Y dar las gracias a todos los votantes que han confiado en nosotros, a los casi 6 millones de españoles que hoy han cogido una papeleta del par 4 puntos. Hoy las pierde por 4. La distancia, además, con el Partido Socialista fue en generales de 1,4 puntos y hoy más de un año. Ha ganado las elecciones generales hace casi un año y hoy volvemos a ganar unas elecciones generales que son estas elecciones europeas. Los plebiscitos, como todos ustedes saben, son elecciones de sí o no. Y hoy ha habido un sí al Partido Popular, un sí al Alberto Núñez Feijóo y un no a Pedro Sánchez y a su forma de hacer política. Nunca un gobierno se había dejado 9 puntos solo. Hor zuten genuen Kuka Gamarra, alderdi popularretik, tira, kanpainan zeharren nagusitu den ideia horri eutxiz, Feijóok irabazi du, Sánchezek galdu egin du, Sánchezek plastekoa jasau du eta plebizituaren kontu horri ere heltzen zion, plebizituak bai ala ezkoak direla, eta kasu honetan, Feijóok baiezkoa jaso duela, Sánchezek ezezkoa, eta aurretik ere, beste hauteskunde hitzordu batzuetan jasotakoaren ildo beretik datorrela. Bai, kanpaina hasieratik ez PPk argi utzi dau, hau Sánchezen aurkako hauteskunde batzuk izan direla berentzat, eta bai, Europa nik uste alde batera utzi dute, proposamenak neurriak alde batera utzi dute, eta kanpaina osoa zentratu dute Sánchezen aurka joaten, ez? Eta horrek bere fruituak ditu, baina hala eta bez, nik uste alderdi popularrak espero zuen datu hobeagoak, eta hau gertatzen da, bai ezkerrak gertatu zen moduan, ez? Eskerra sakabanatzen baldin bada, Sumar, Podemos eta eskerreko alderdiak sakabanatzen baldin badia, berdina gertatzen da eskuman hori gertatzen denean, ez? Vox eta Albiz sortu zirenean edo Ciudadanos ia desagertuta dagoena, zer gertatu zen, PPk bere indarra galtzen aritzala. Maialen, Albiz aipatu duzu eta orain gara ere jasotzen Salf delako alderdi horren zuzeneko seinalea, Albize Pérez bera, ultraeskuindarra, bera hizketan. Muchos por los cuales por primera vez aquí. Bien. No pasa nada, no pasa nada. Es normal. Es normal, amigos míos. Periodistas mercenarios. Tenéis que entender el hartazgo del pueblo español. Esto que estáis escuchando es el hartazgo de un pueblo que ha visto cómo usabais vuestra confianza, la confianza del pueblo depositados en vosotros para engañarnos sistemáticamente. Nosotros vamos a cambiar las tornas y a proporcionar libertad informativa de verdad. Bien. Albize Perezen lehengo hitzak, Salfa Bentxaloak. Buenas noches, Gabón Guztioi. En primer lugar, gracias por la demostración de paciencia que habéis tenido esta noche. Gracias por estar aquí y muchas gracias también por celebrar con nosotros y con nosotras Inés Alberto Albistegui. Enhorabuena a todos y a todas los y las socialistas vascos, que hoy habéis hecho posible que este partido haya obtenido un extraordinario resultado. Y muchas gracias, por supuesto, de nuevo también a esos miles y miles de vascos y de vascas que una vez más habéis depositado la confianza en nosotros.
que habéis entendido que esta era una cita importante para el Partido Socialista de Euskadi, pero sobre todo era una cita importantísima para el futuro de Europa. Hemos tenido, como decía, unos resultados extraordinarios. Hemos sido el partido que en Euskadi más ha subido en el porcentaje de voto. Hemos obtenido más de 225.000 votos. Hemos subido 7 puntos. Hemos sido la primera fuerza en las 3 capitales, en Vizcaya y en Álava. Y hemos rozado por primera vez en nuestra historia la victoria que han hecho posible la jornada electoral. Quiero agradecer también a las organizaciones territoriales que se hayan volcado con unas elecciones europeas después de haber celebrado hace escaso un mes unas elecciones autonómicas en la que también el Partido Socialista obtuvo un excelente resultado. Este también es un buen momento para reconocer, para recordar que los dirigentes del Partido Popular han vuelto a fracasar en su ari gara, kasunetan Idoia Mendia eta Maian komentatzen ari ginen Madrilen dago, ez dago Euskadin egiten ari diren hauteskunde gau horretan, edo zen moduz emaitzak ikusita, jakin badakigu, zerrendan 10. doalako Idoia Mendia bere eserlekua bermatuta dagoela. Anduezari entzuten genion zanez, emaitza paregabeak direla, eta Euskadin oraingo honetan garaipena atzekin ukitu dutela. Baina oso mogatuak. Eta ikusi behar ditugu Espainia mailan zer gertatzen ari den, eta zer motatako kutsua eta zer motatako saltzak normalizatzen ari diren, horrelako ez da alderdiak izateko. Beti ere ez da PSOEri begira eta EH Bilduri begira. Logikoa da postasunez hartzea izan dituzten, ez da, emaitzak eta bereziki Euskadi mailan izan dituzten emaitzak. EH Bilduren eta ikusten ari da gaudela, ez da, ziklo baten, ez da, mugimendu, ez dakit guztiz aldaketaz, eta beharko gauza batzuk dire, edo hauteskunde Europako ez hauteskundeak gauza bat da, udalerrikoak beste gauza bat dira, uste dut Euskadik nola bozkatzen dago bizka bat baita ere begiratan norantzako dira. Euskaraz ari da orain Andueza entzungo dugu. Gure lanari, koherentziari eta gure printzipioei errekonozimendua. Gezurren aurrean, irainen aurrean, gaur sozialistok indartzu agertzen gara Euskadin eta baita ere Espainian. Dugu ultraeskuinaren aurkako esia garela Europan. Ez diegu irabazten utziko. Ez diegu Europa suntsitzen utziko. Proiektu honetan sinesten jarraitzen dugu eta defendatu egingo dugu beti. Porque no quiero que este ambiente de euforia oculte desde luego una preocupación sincera por el avance de la ultraderecha en muchos países de Europa. Lo hemos visto en Francia, en Alemania, en Austria. Por eso son tan importantes y tan significativos estos resultados. Porque ante un crecimiento de fuerzas que ponen en peligro la existencia misma del proyecto europeo, España y Euskadi, con especial peso dentro de ella, se consolidan. Ere sozialistei lotuta, hiru hiriburuetan sozialistak garaile izan direla, lehen indarra izan direla, eta hortxe aipatzen zuen Andueza kanpainan zehar euren ideia nagusia izan den hori, alegia ultraeskuinari galga jartzea, eta horretan zentratu dute kanpaina. Ikusten ari gara irudi hori aldiz Genovatik datorkigu, Alderdi Popularraren irudiak dira, kideak denak bilduta, emaitzak jaso zain, emaitza pantaila batean jaso zain, adi-adi, eta hortxe euren garaipena. Entzun dugu Gamarra aurretik ere, osnetan emaitzak ez dira onak jeltzaleentzat, Euskal Autonomia Erkidegoan 3. indarra izango liratekeelako, eta momentuz Andoni Ortuzar bere denbora hartzen ari da, esaten zigun Aierte lankideak ere bilduta zeudela eta une batetik bestea espero da, baina esan bezala ikusi ditugu kaso hauteskunde hauen aurpegirik baikorrena EH Bildu eta PSOE ospakizunetan, eta laster ikusiko dugu hain justu beste aldea, esti.
Bai, justa nengoen pentsaten, ez da, pixka bat ikusita eta, edo, ostras, EAJ-ak nola aterako, nengoen pixka bat nire buruan pentsaten, nola aterako diren, zer esango duten. Aurreratze aldera badirudi militanterik gabe, egingo duela agerraldia Andoni Ortuzarrek bakarrik, kazetarien aurrean, eta beraz, giroa beste batzuetan, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan, adibidez ikugunaren oso bestelakoa izango dela. Bai, hotza izan beharko, ez da, zen eta daukaten egoera, eta bekarrik ez da, ateratzea, ez da, EAJ-ko buruzagia eta hotz-hotzean egitea ja representatiboa eta signifikatiboa izango da. Baina bereziki gustatuko, nago pixka bat ez da, horrekin pentsaten nola moderatuko duten haien diskurtsoa eta nola islatuko duten esan dituzten emaitak. Pero orain ikusten ari gara, zuzeneko seinaleak batean eta bestean katalanak ere ikusten ditugu lehenengo balorazio batzuk egiten eta sumar entzungo dugu orain lehen adierazpen irakurketa egiten duten. Y sin lugar a dudas igualmente a todas las organizaciones políticas que han formado parte de Sumar, que están aquí, que nos acompañan y que han hecho posible esta campaña. Sin lugar a dudas no podemos dejar de hablar de la baja participación que hemos visto en este día de hoy, no solo en España, sino también en el resto de Europa. Y creo que toca reflexionar en cuanto a qué estamos haciendo mal o qué debemos hacer los partidos políticos, las fuerzas políticas, para explicar a las ciudadanas y los ciudadanos la importancia de las políticas europeas. Tenemos una alta responsabilidad de esa falta de participación y debemos reflexionar sobre ello. Creo, por otro lado, también que es importante trasladar la preocupación de ese avance de la extrema derecha, una extrema derecha que ha... Badirudi aretoa Sabin etxean bete dela, militanteak ikusten ditugu, Andoni Ortuzar eszenatoki gainean ez dago bakarrik, txalo artean momentuz, irribarreak aurpegietan ikusi behar hori ere islatzen den. Andoni Ortuzarren lehen balorazioan. El Partido Nacionalista Vasco ha cumplido su primer objetivo en estas elecciones europeas de hoy, que nos permiten mantener nuestra presencia en el Parlamento Europeo y que Oihane Agirregoitia sea la voz de Euskadi en Bruselas y Estrasburgo. Agradecemos vivamente el apoyo recibido del electorado vasco y también del cosechado en otros puntos del Estado donde nuestra coalición CEUS tenía especial presencia. Zorionak Oihane, zorionak alderdikide eta alderditzale, eta zorionak Euskadi. Zorionak Euskadi. En primer lugar, lamentamos el bajo nivel de participación que hemos tenido hoy en las elecciones, que ha rondado solamente el 50% en la comunidad autónoma vasca y ligeramente más bajo en el Estado. No eran y no han sido unas elecciones fáciles para la coalición CEUS y para el Partido Nacionalista Vasco. Los dos grandes partidos estatales han trasladado con suma dureza su riña política a esta campaña, queriendo convertir estos comicios en una especie de segunda vuelta de las generales y en un referéndum Sánchez-Feijóo, y el componente europeo ha quedado lamentablemente en un segundo plano, así como los intereses vascos y de las naciones y comunidades históricas en las que mayor fortaleza tiene la coalición CEUS. Pero en los 15 días de campaña hemos sido insistentes, insistencialistas diría yo, y hemos conseguido que nuestro mensaje haya encontrado eco entre tanto ruido y que una significativa parte de la población nos haya respaldado, dándonos el acta de eurodiputada para Oihane Agirregoitia. Eskerrik asko Euskadi, emandako babesagatik.
Evidentemente esperábamos unos resultados algo mejores y creemos que una parte de nuestro electorado clásico se ha quedado en la abstención y también que el llamado voto útil ha podido mermar nuestra capacidad de captación de votos y eso explicaría el retroceso en términos absolutos que hemos. Hace falta un poco más de tiempo para analizar en toda su profundidad el panorama político que dejan estas elecciones en todo el ámbito de la Unión Europea y los equilibrios de fuerzas necesarios para dotar a las futuras instituciones europeas de la estabilidad y la firmeza necesaria para seguir avanzando y sobre todo hacer en favor de Euskadi los próximos. Gure koalizioak presentzia berezia izan duena. Zorionak oiane, zorionak alderdikide eta alderdizale eta zorionak Euskadi. Zorionak Euskadi. Sentitzen dugu Euskal Autonomia Erkidegoko parte hartzearen maila txikia izana. 50 ingurukoa izan baita. Ez ziren eta ez dira izan hauteskunde errazak Zeus bezalako koalizio baterako. Estatutuko bi alderdi handiek euren liskar politikoa modu gogorrean eraman dute kanpaina horretara be. Haien asmoa izan da hauteskunde hauek, hauteskunde orokorren bigarren itzulia eta Sánchez eta Feijóoren artean aukeratzeko erreferendum moduko bat izatea. Europako gaiak zoritxarrez bigarren mailan geratu dira, baita euskal interesak eta nazio eta komunitate historikoen interesak ere hain zuzen ere Zeusek sendotasun handiena duena. Baina kanpainako 15 egunotan temati jokatu dugu, oso temati esango nukenik, eta lortu dugu gure mezuak oihartzuna izatea hainbeste zarataren artean, eta biztanleriaren zati esanguratsu batek gure alde egin izana da, eta ondorioz eurodiputatuaren akta lortu dugu. Argi dago emaitza hobeak espero genituela, gure ohiko hautesleen zati bat abstenitu eginda, eta horrek azaltzen du gure atzerakada termino absolutuetan. Bihar sakon aztertuko ditugu emaitza horiek Euskadi Burubatzarraren bileran. Baina garrantzitsuena, Europako Parlamentuak Euskadi osoaren ahots garbia izango du, eta Oiane Agirregoitia izango da gure abotsa, Euskadiren abotsa, Kanarietako eta Balearu arteko interesen ordezkari duina izango da baita ere, bai eta Kataluniarena eta Galiziarena, eta gure manifestu europestekin bat egiten duten alderdi eta talde guztiena ere. Denbora gehiago behar da hauteskunde hauek batasunaren eremu osoan usten duten. Aitortzen zuen emaitza hobeak espero zituztela jeltzaleek, eta besteak aipatzen zuen parte hartze eskasa Euskal Autonomia Erkidegoan 40%-aren bueltan ibili dena, eta boto eraginkorraren estrategia hori akaso hautesleriaren aldetik. Nola ikusten dituzue Ortuzarren lehenengo hitz horiek, Maialen? Autokritika ez, datuak ikusita adibidez, Bizkaian 12 puntu jetxi dira, Gipuzkoan 10, Araban beste 10, Tenerifen adibidez 12 puntu jetxi da Zeus koalizioak, hortaz ez da bakarrik abstentzioarengatik, ez? Azkenean, euren datuak geroz eta hauteskunde benetan botoak galtzen ari dira, eta hor nik uste dut, ez? Azkenean EAJ-ko botanteek espero dute bai aldaketa eta bai autokritika pixka bat. Oraintxe utziko dizu jarraitzen, Maialen, baina Dolors Montserrat atera da oraintxe hitz egiten. Ganó las autonómicas, ganó las generales y ahora gana las europeas.
el Partido Popular hemos ganado más de 1,5 millones de votos respecto a las últimas elecciones europeas. Y el Partido Socialista ha perdido más de 2 millones de votos respecto a las elecciones europeas de hace 5 años. La victoria de hoy es una victoria de todos, empezando por nuestros afiliados, simpatizantes, concejales, alcaldes, diputados, senadores, presidentes autonómicos, toda la candidatura de las elecciones europeas y, sobre todo, queremos dar las gracias al presidente Feijóo por esta gran victoria del Partido Popular. Para terminar, decir que lo más importante es una victoria para España, porque los españoles quieren que su país tenga peso en Europa y así lo vamos a hacer. El Partido Popular, junto con el Partido Popular Europeo, vamos a defender el Estado de Derecho, vamos a defender nuestra democracia, nuestra libertad en Europa. Ahí nos vais a tener defendiendo siempre a España y a los españoles. Muchísimas gracias y os dejo con el presidente. Muchísimas gracias a todos. Lo primero es darle las gracias a la mayoría de los españoles por haber confiado en el Partido Popular en estas elecciones europeas. Dar las gracias también a toda la candidatura encabezada por Dolors Montserrat y, por supuesto, a todo el Partido Popular en todas las circunscripciones, en todos los pueblos, en las ciudades, en las villas. El Partido Popular ha sacado un excelente resultado electoral y lo voy a contar y lo voy a decir como lo han dicho las urnas. El Partido Popular ha vuelto a ganar unas elecciones nacionales. Gracias a los españoles por votarnos y a los que nos han votado también. Es verdad que hace poco tiempo en el Congreso de los Diputados el presidente Sánchez me dijo que el Partido Popular iba a perder las elecciones. Es verdad que se nos dijo que no íbamos a ser capaces de ganar unas elecciones y que el Partido Socialista iba a volver a ganar unas elecciones. Bien, esto es lo que han dicho, pero los españoles han dicho lo contrario. Los españoles nos han dado un triunfo electoral contundente, un triunfo electoral transparente y el triunfo que estábamos esperando. Le hemos dado la vuelta al marcador de las últimas elecciones europeas, pasando de un 20% de voto a un 34% de voto. 14 puntos, 10 escaños, 700.000 votos más que el Partido Socialista y 4 puntos más que el Partido Socialista. Somos el único partido nacional que ha subido el porcentaje de voto en relación con las elecciones generales últimas. Y también los socios del gobierno han perdido escaños y han perdido votos. Estamos, pues, ante un nuevo ciclo político. Estamos ante una nueva responsabilidad que la asumimos con humildad y con sentido de Estado. Es evidente el discurso de la ilusión, en el discurso de la responsabilidad, en el discurso de volver a unir a los españoles. Esa es nuestra tarea, ese es nuestro compromiso. Desde hoy asumimos la responsabilidad de buscar nuevas fórmulas, nuevos caminos y mejores soluciones para los agricultores españoles, para los ganaderos españoles, para los pescaderos, para los marineros de España y, por supuesto, también para nuestra industria, para nuestro medio ambiente, para nuestra energía, para la competitividad de nuestra economía, para la seguridad de Europa y para una política migratoria justa. Por tanto, queridos amigos, sabemos la responsabilidad que nos da estos votos, estos resultados, y la vamos a ejercer con la humildad y con el sentido de Estado que le corresponde a este partido. Quisiera recordar lo que ha pasado en los últimos 25 años en España.
Y quisiera agradecer a todos los que me han antecedido en el cargo y decirles a todos los ciudadanos que han participado en las elecciones europeas en este domingo en nuestro país y muy en particular a todos los que han depositado su confianza en nosotros. Han sido unas elecciones muy importantes, siempre son muy importantes las elecciones europeas. Hemos tenido una participación que todavía está en el entorno del 50%. Es decir, que tenemos que seguir trabajando para que los ciudadanos entiendan por qué prometemos hacer, seguir acercando Bruselas a todos y cada uno de los rincones de España. Corresponde, obviamente, reconocer el resultado electoral del Partido Popular, pero me gustaría destacar algunos matices que creo que son importantes. En primer lugar, porque las cifras lo que nos muestran es que el Partido Popular lo que ha hecho esencialmente ha sido absorber todos los diputados de Ciudadanos, que ha pasado a 0 diputados en esta legislatura. Sin embargo, el coste de su estrategia electoral yo diría que ha sido alto para la ciudadanía española. Ha absorbido a Ciudadanos, no ha ganado nada más, pero sí hemos visto cómo la polarización permanente, la asunción de un discurso político de ultraderecha, no ha debilitado a las opciones de ultraderecha. Al contrario, antes de las elecciones europeas, la internacional ultraderechista en España tenía 2 caras, hoy tenemos 3. Vemos la combinación del señor Feijóo con el señor Abascal, se suma el señor Alvise. Honestamente, eso no es una buena noticia para la sociedad española. Y es que si el señor Feijóo se ha empeñado en plantear estas elecciones como un plebiscito contra el presidente del Gobierno, está clarísimo que el plebiscito lo ha perdido. Ha sido un fracaso rotundo. Amaitzen zuen esanez eskuinak gora egin duela, Alderdi Popularra aipatzen zuen Vox eta azkenik Albiseren basarrera hori Europako Parlamentuan eta hori albistetxeara edo kezkagarria dela zioen. Gurera itzuliko gara eta Sabin Etxearekin bat egingo dugu. Aier Tarietara una baina lankidea okerrez banago, Agirregoitia hautagaiarekin, bere eserlekua bermatuta, orain bai, arekin hitz egiteko aukera daukagu eta. Hori da, geurekin daukago Oiane Agirregoitia, Eusko Alderdi Jeltzalearen zerrendaburua, hautagai nagusia, orain eurodiputatu ere bai, emaitzakia eskuartean, orain txegin dute euren agerraldia prentxaurrean Andoni Ortuzarrek eta Oiane Agirregoitiak berak, Agirregoitia Andrea Gabon. Gabon. Alde batetik helburua beteta, hori garbi dago, beste alde batetik emaitzak espero bezain onak ez dira izan, ez dakit ze augustorekin gazi gozoa ote den, geratzen zaizuna. Bueno, nik uste dut gazi gozoa dala, aipatu duzun moduan, Andonik esan dau baita ere hor barruan, ez direla geuk espero genituen emaitzak, eta orduan arriskuan, beste polarizazioarena, batez ere estatu mailan, ez da esan duzue, Feijóo Sánchez baziruen bigarren bueltan moduko bat zela, baigia da baita Euskal Alderdi Jeltzaleari gehiago eragin diola, adibidez Euskal Herria Bilduri baino, ez dakit, badakit goiz dela azterketa bat egiteko, baina? Bai, bueno, aipatu duzun moduan polarizazioa estatu mailan oso argia izan da, hainbat elkarrizketera joan naiz eta Sánchezen emaztearen inguruan galdetzen zidaten, eta berriro Europaren inguruan berbain gura dugu. Orduan giroa horrela danean zaila da Europako gaiak mai gainean jartzea. Baina baita ere aipatu duzuna. Hortze bebai geure aukera izan da zuzenean jutea Bruselasera, ez Kataluniatik, ez Madriletik igarotzen koalizio mailen zerrendaburua eta orduan horik bere zailtasuna deko baita ere. Horregatik, posik egon behar dekogu mantendu egin dugulako, baina azterketa bat egiteko baita ere, eta nik uste dut argi esan dugula ere egingo dugula alderdi moduan. Bihar elkartuko da Euskadi buru batzarrain justu, azterketa hori egiteko,
badakit atxeen hartzeko gogoa ere izango duzula, azkenengo bat, Europarlamentuan geratu den, osaketa, panorama, ze irakurketa egiten duzu, ikusten duzu? Giro konplikatua egongo da, nik uste dut. Ikusi egin behar dugu orain garatzen diren batzarretan, hori asteartean dekogu lehenengoa, baina ikusi dugu muturreko eskumak zelan junden gorantz, jasi dira Macronek hauteskundeak jarritu Frantzian, Belgiako lehenengo ministroa behai dimititu egin dau, orduan ikusiko dugu urrengoetan zer gertatzen den urrengo orduetan, eta zelan juten diren lehenengo batzarrak Europako Parlamentua osatzeko eta zelan gilditzen diren taldeak. Hori ustailaren 15ean izango da ofizialki, orduan hauetan zehar negoziazioak ez uste dut ez direla errazak izango, eta oso garrantzitsua da guk esaten dugun moduan beti erdugune hori babestea muturreko mugimenduetatik bestela hartzen diren erabakiak gure kontra joan aldirelako. Boian Agirregoitia, Euskal Alderdi Jeltzalearen hautagai eta orain eurodiputatua, eskerrik asko batez ere emaitzak izan, agerraldi egin eta lehenengo elkarrizketa Euskal Telebistari eskaintzagatik. Mila esker. Eskerrik asko zuei bebai, aste hauetan zehar ibili zaretelako gugaz, eta hori eskertzen da baita ere, así que mila esker eta deskantzatu baita ere zuek. Hauetxek, Boian Agirregoitiaren hitzak, zuzenean, oraintxe, Sabin Etxetik. Eskerrik asko Aiert, hortzentzuten genuen Agirregoitia balorazio egiten, jakin badakienean eurodiputatu izango dela eta bere eserlekoa bermatuta emaitzak ikusi ondotik, eta Javier de Andrés, Popularren Euskadiko buru ere agerraldi egiten ari da, entzun ditugu Madriletik. Aldaketaren egiten duten alderdiaren barruan, bai Europara joango da, eta egia da, giro komplikatua edukiko duela, eta baita, Ortuzarrek gauza bat esan dugu, eta hori behar bada egia da, ez, eta batzutan boto util hori egiten dela, ez, eta Europako hauteskunde batzutan, ez, sentzua dauko, bai, PP eta PSOEren arteko botoak handitzea, zeren da dakigu ez, euren artean partida, ez dakite, emozionanteagoa dela eta horregatik ez, baina Feijóoren hitzak ez, gauza bat esan du niretako oso esanguratsua da, eta da politika migratoria justu bat defendatuko duela, ez? Eta oso aipagarria da, jakinda zen motatako kanpaina egin duen, ez? PSOeko hautagaiak argi esan du, eta nire ustez oso zuzena izan da, ez? PPek bai bere ganatu du ultraeskumaren bai ideia batzuk edo ideologia batzuk, eta hemen bertan ikusi dugu adibidez Getxon zenmotatako diskurtso arrazistak erabili dituzten, ez? Eta Getxon eta baita Euskadiko beste leku batzutan ere. Eta hortaz, hor jarraitu beharko genuke zenmotatako politikak sustatzen dituzten Europan. Nola izarete ikusten azken? Parte hartzeri buruz hitz egiten dutenean, polarizazioari buruz hitz egiten dutenean, gainera, egia da, Euskal Herria Bildu bakarrik salbatu da. Juntsek jipoi hartu du, Eskerrak jipoi hartu du, BNG bera ere, duela bilabetetik ona 1,32tik 1,6ra jetxi da, esan nahi dut, hori egia da. Eta, Euskal Herria Bildu lehen esan dugu, olatu batean dago, eta oso ondo atera da, eta, nik uste dut esan dago guztiak egia dira. Kontua da, emaitza txarrak lortu dituela, eta, aurre ikusitekeen Euskal Herri Jeltzalea zegoen etxetorren olatu hon batetik, eta sufrituko zuela, behan egin neukera inbestez nuen espero. Eta, zan du, bihartik aurrera azterketa, nik espero duana da EAJ azterketa egiten egotea duela hilabete batzuetatik, ez da nobedadea gaurko, esan nahi dut duela hilabete ere, hemen izpide izan genuen kontu hau, eta orduan esan genuen, arnaz hartu zuela justu, beraz nik uste dut, EAJak gogoeta sako nahi behar duela. Egia da, renovazio prozesu bat martxan jarri duela, eta Oian Ebera da hautagaia testigu, lehendakarirako ere pertsona berri bat aurkeztu zuten, baina uste dut renovazioa izan behar duela hori baino sakonagoa, eta batzuetan alderdi horretan, aspaldian ikusten eta ezagutzen ari garen mezu bat, berri batzuk, ezagututa gero batzuetan ematen du, renovazio gehiago askotan rotazioa dela alderdiak martxan jartzen duena. Eta esatea, talde parlamentarioa erabat berritu behar du, oso berri ona eta beharrezkoa, baina gero hortik ateatzen direna, kolokatzen baituzu beste hainbat tokitan, jendeak kalean ikusten duena da, hau rotazioa da, ez da renovazioa. Eta nik uste dut horrelako gauzak EAJak serioago hartu beharko lituzkela, eta renovazioa hori baino kontzeptu sakonagoa dela, ez da bakarrik pertsonatzuk kenduan jarri eta horrelako rotazioak egitea, ez?
Nik bai uste dudana da Europarrak direla. Hori ere ezin dugu kontuan burutik enduz, hemen, ja urte batzu dauzka, honak ezagutu ditugu hainbat eta hainbat hauteskunde europear, gero zertan geratu denak, ez? Gaur albize dugu notizia, dugu nobiengorik, EAJak lortu du sartzea 1,1,6. Eta ni beste kontu bat aipatu nahi nuke zure baimenarekin, ze Euskal Herrian gaude eta ez gara aipatzen ari iparraldea geroa berra izaten dugun, baina Nafarroan bertan ere geroa bairen fenomenoa. Eta nik uste dut, geroa bairen baitan ere gogoeta sakona egin beharko dutela, egia da, duela 4 urte, Uxue Barkos zegoela presidente eta berriz presidente izateko egun berean hautestontzietan eta horrekin, inertzia horrekin, 8% lortu zuen Europako kandidatura honek, baina uste dut 3% oso emaitza pobrea dela geroa bai, edo aurkeztu diren, Atarrabiko kandidatura eta sozialberdak, eta uste dut alderdi horrek ere, koalizioak edo dena delakoak zerbait pentsatu beharko duela, ze berakada handia izaten ari da espaldian, egia da, alkate oso garrantzitsuak eta onak dituela, Altsasun edo Zizurren edo abar, baina uste dut gaurko Nafarroa garaian gertatu dena, geroa bairekin ere oso kontuen hartzekoa. Geroa bai edo geroa sozialberdeak, Atarrabia ez dakit izena zintzen azkenean. Nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak gogoeta egin behar duela, honezkero azitza eduki beharko dukela, baina netako funtsean da, asumitu beharko da, benetan ziklo politiko berri batzen atarian dagoeneko murgilduta dagoela. Hori onartzen ez duen bitartean, ero abia puntu hori ez bada, bata eta bestearen ondoren izango diez estropezuak. Eta ze aldaketa eskatuko lituzke ziklo aldaketa honek, EAJaren barruan? Nik uste dut, batetik, esan dauena Iñaki, ez da bakarrik pertsonak rotatzea, baina nik uste dut, gehiengoak osatzeko eta aliantzak beste mota batekoak izan behar direla. Aldatu da panorama politikoa, aldatu da gizarte panorama, eta testu inguru berri honetan jarri behar da Eusko Alderdi Jeltzalea. Nik uste dut gogoeta hortik abiatu behar da. Segundo bat, Iñakitze, ikusi dugun lan Alderdi Popularraren egoitzarekin bat egin dugu eta Javier Andrés Bazijoan berreskuratu dugu esandakoa eta... Popular ha ganado las elecciones en Europa, hemos ganado las elecciones en España y en el País Vasco hemos vuelto a ser más de 100.000 los vascos que hemos respaldado al Partido Popular. Tantos como nos apoyaron hace un mes en las elecciones vascas, nos han vuelto a apoyar ahora. Lo que habíamos pedido, que todos los que nos habían apoyado en las elecciones vascas lo volvieran a hacer, lo han hecho y eso nos ha convertido en una fuerza que ha crecido un 5%, más de un 5% en Euskadi. Somos la fuerza que más crece votos de todo Euskadi. Por supuesto, somos la que más crece votos en toda España. Y frente a esto, lo que tenemos que decir es que tenemos un Partido Socialista que ha perdido en escaños, ha perdido votos. Y no solamente eso, sino que toda la corte del Partido Socialista, todos los socios del Partido Socialista han perdido. Y muy especialmente el Partido Nacionalista Vasco, que ha perdido 11 puntos en Euskadi. Consecuentemente, ocupamos cada vez más espacio en Euskadi, vamos creciendo una vez tras otra, somos una fuerza de referencia para el centro derecha indudable en el conjunto del País Vasco. Muy bien, pues hecho va. Horitxe izan da Javier Andresen agerraldia, beste behin esan bezala, estatu mailan... Bereziki behar dugun eta egin behar den diskurtsoa da, motatako desberdintasunak daudezen nahi politikan, motatako erronka desberdinak daudezen gizartean, adibidez, EAJak horretara moldatzen ari diren ala ez, eta ikusten ari da, gero eta gehiago daukaten, ez da, Euskadi mailan eta Euskal Herrian, eta hortatik hori da batez begiratu behar dutena da, ze motatako erronka desberdinak dauden, ez da, Euskadi mailan, eta ez direnak heltzen. Hori alde batetik, PPk islatu egin duten, ez da, diskurtsoa batez ere Euskadi begira, pues egia da, Espainiara islatu aldezakete postasun hori eta baita ere, ja ez dakit nor gehiago hitz egingo duen
Peperen aldetik, zen izan den urrengoak. Pentsatzeko boto hoiengatik pozik Euskal Autonomia Erkidegoan, EH Bildu lehenengo indarra izan delako, 3. Nafarroan. Hori bai, ez dute lortu kanpaina guztian zehar behin eta berriro aipatu duten erronka hori. Ez da Hego Euskal Herrian lehenengo indarra izatea, indar bozkatuena. Baina bai lortu dute, eta azpimarratu du Arnaldo Otegi, keona prentsaurrera atera denean, bai lortu dute Fernando Barrena Bruselara bidaltzea joatea, gainera EH Bilduren botoekin bakarrik, hau ez dute behar izan, ez da RC eta benegen botoak ere. Bihar esan digute egingo dutela azterketa lasaiagoa, baina hemen ikusi ditugun aurpegiak ikusita oso pozik daude emaitzekin. Hego Euskal Herriko bozkekin lortu dugu enbajadorea izendatzea. Gaur gauean ere Iruñatik, Nafarroatik, itxasalde Nafarra, ala Navarra Maritima, gaur, 3 probintzietan... Esan genezake orain bulego hau erabat utxik ditu dela, sozialisten bulego hau, baina duela minutu gutxi, hemen atzean Eneko Andueza Pozarren benetan euforiko ikusi dugu lortutako datuekin. Aparteko emaitzak izan direla esan du PSOE-renak, lehen indarra izan baita Araban eta Bizkaian, baita Donostian, Bilbon eta Gasteizen ere duela 5 urte, baino 7 puntu gehiago irabazi dituzte, 13.000 boto gehiago. Anduezak esan du, datu hauek emaitza hauek ez direla kasualitatea, Euskal boto emaiek ulertutela zordua benetan garrantzitsua zela eta PSOE-rengan jarri dutela konfiantza ultraeskuinak gelditu alizateko. Anduezak aipatu du garaipena eskuekin ere ukitu dutela, galdeketek esaten zuten garaipen hori, baina esan bezala bigarren leku. Utxiko, proiektu honetan sinesten jarraitzen dugu eta defendatu egingo dugu beti. Kataluniara begira ere bagara, gainera bertan testuingurua ez da nola nahikoa, hautestontziedatik orain gutxi igaro dira, hilabete ere ez da bete, eta bihar ere egun handia dute, pisuzko eguna dute parlamentua osatuko baita. Emaitzak ere aipatuko ditugu, alderdi sozialistak irabazi ditu Europako boza Katalunian, botoen 30% inguruan izango litzake. Defensa de la nit electoral des de l'exili, en un context difícil perquè, efectivament, vam tenir unes eleccions a Catalunya fa 3 setmanes i per tant fem una valoració molt positiva dels resultats. Hem de prendre nota del fet que hi ha hagut un diferencial de participació amb les a Espanya i probablement si no fos per aquest diferencial de participació haguéssim pogut tenir el segon escó, perquè ens hem quedat a 80.000 vots del segon escó. De fet, l'últim escó de les eleccions al conjunt d'Espanya s'ha disputat entre... Zoniko minen balantze hori entzuten ari ginen, parte hartze baxua edo eskas hori ere aipatzen ari zen. RSS ere arituko gara, nola heldu da Eskerra Republikana hauteskunde hauetara? Maiatzaren 12ko bozetan kolpe oso handia hartuta eta krisi betean. 3. indarra da RSS, Europako boz hauetan, botoen 14,81 eta Alderdi Popularra, 4. indarra puntu batera gelditu zaiola. Eli Zunzunegi, RSaren egoitzan zaude. Boto gatu dituzten, izan ere, Europako hauteskunde hauek Katalunian 2 titular nagusi utzi ditu, alde batetik sozialistek irabazi dituztela eta gaurkoarekin 5 hauteskunde segidan irabazi ditu Alderdi Sozialista. Kataluniako Alderdi Sozialistak, hori oso garrantzitsua da beraientzat eta zalantzarik gabe Salvador Illa indartuta ateratzen da hauteskunde hauetatik, batez ere datozen egunetan egin beharko dituen negoziazioei begira, izan ere Kataluniako parlamentua esan dugun bezala bihar osatuko da, baina horrez gain Generalitat 3 eurodiputatu izatetik bat izatea pasatu da. Beraz, gaurko egun hau amaitu da, bihar dagoeneko ja ekainaren 10ean gaude eta gaurtik aurrera Kataluniako politika berriro ere hitzetik hortzera izango dugu. Gaur bertan, bihar arratsaldeko 4etan
parlamentua osatuko delako eta hemendik aurrera negoziazio oso sendoak hasi beharko dutelako Generalitateko gobernu berria osatzeko. Eskerrik asko, Eli, mugimendu handiko egunak espero dira ere Katalunian beraz, hemendik aurrera Europako hauteskundeak pasa arte denak ere adi, geldi, kanpaina betean sartuta, baina zalantzarik ez da gaur ezagutu ditugun emaitza horiek euren papera, euren pisua izango dutela, badatozen negoziazioetan, zein tokitan gelditzen da Salvador Illa eta zein gelditzen da Puigdemont, biak ere investidurara aurkezteko asmotan, Iñaki? Bueno, biharko eguna, Elik esan duen bezala oso interesgarria da, zen maila osatuko da bihar, eta hasteko behintzat, bai Juntsek eta bai Eskerrak esan dute ez diotela jaramonik egingo konstituzionalak esandakoari urrutiko botoari buruz. Eta hori ja, da honek hasteko desafio bada. Eta beste alde batetik, gaur edo atzo, gaur nik irakurri ez da igorko berria den, baina Alderdi Popularrak horrelako oparitxo bat egin dio, niko pozoitua, baina opari bat eskaini dio Alderdi Sozialistak, esan dio, ni presago zure kide bat parlamenteko presidente izateko, baldin eta ni ere maila sartzen manaiz. Eta hortaz hor, atakalarrian egongo Alderdi Sozialista, eta erabaki beharko du ea onartzen dituen Alderdi Popularraren botuak, ea negoziatzen duen presidentzi izateko, edo ez, ze bestela presidentea agian Juntsekoa edo Eskerreko izango da euren akordioen arabera. Ez beraz oso momentu garrantzitsua datoz. Baina gauza bat, jakin nahi nuke zein izango zen emaitza Alderdi Sozialistarena, gu hemen gaude eta hemen murgilduta eta eneko Anduezaren euforia eta bozkari ikusi dugu. Bi eserleku eskuratuta gogoratu 2019an Ezker Konfederalaren espazio horrek 6 izan zikoela. Pues ezagun zer esan duen Montero, zerrenda burua. Bukaera harrapatu dugu, ez dugu entzun, txalo baino ez ditugu entzun, besarkadak bata bestearen artean, baina bere hitzak jasotzen saiatuko gara bere ala hori agerraldiaren amaietzen edozein moduz emaitzak Podemosentzat ez dira honenak, esan dugu, eta gogoratu gainera 2014ko hauteskunde horietan zenbateko indarrez sartu ziren, euren estreinaldia ere izan zen nolabait, eta nola amaitu duten, kasu honetan, esan dugu 7. indarra moreak, 2 eserlekurekin, Sumarren kasuan, 3 eserleku izango lituzke. Bai, azkenean nik uste dut, Podemosekoek esperantza pixka bat zuten ez, hauteskunde hauetan ez, eta azkenean ez dute lortu ez Sumar gaitu, eta ez da emaitz egoki bat eukitzea 2 eserlekukin geratzen dira, baina, badakigu hemen adibidez Euskadin ez daukiela parlamentoan inungo eserlekurik, ez? Eta hemen egia lehen esan dudan moduan, ez? Oso kanpaina basua izan dute, Madrilen saiatu dira euren botoak berganatzen, bai Irene Monteroren figurarekin, baina hala eta ez dute lortu hortaz, azterketa bat egin beharko dute, eta ea existitzen den edo desagertzen den. Iñaki zuk referentzia egiten zenion Espainiako mapa horri koloreak eta indar desberdina banaketa hori ikusten den mapari, eta uste dute ikusteko moduan ere agarela, pantailan ikusterei dugun, eta hortxe urdina, jaun eta jabe bereziki ikusten dugu erabat nagusitu dela. Alderdi sozialistaren kasuan, sozialisten kasuan, hiru garaipenez arituko ginateke. Tira, ez dakit nola ikusten duzuen edo behintzat perspektiba honetatik eta gauzak horrela ikusita bestelako irakurketarako ematen ote duen, Niko, nola ikusten duzu? Oso esanguratsuak da eta nik uste bat natorre Iñaki planteatu dauenarekin, zen azken finean, Alderdi Sozialistak esan daiteke altzariak salbatu dituela, nik uste dut, handi batean, PPren estrategia akaz bat izan darako, bai, dana planteetia plebiscito baten moduen, baina argi dauena, momentu honetan, Alderdi Sozialistak planteatu beharko dukela bere estrategia eta justu xamar dabil, eta, esanguratsua da oso, azken
azken emaitzak onenak lortu dituela eta mantentzen dituela bi territorioetan, Euskal Herria, hegoaldean eta Katalunian. Katastrofetik gertu egon dela, dena den, Teresa Ribera nahiko lasa ikusi dut, nahiko itxaronpentsu, eta ni banator berak jako irakurketarekin, zentzu horretan, Alderdi Popularrak eukidau garaipen pirrikoa esan daiteke, ze indauena da batu Ciudadanosena, besterik ez, eta porcentaiak eta boskak hor dagoz, eta aldi berean lagadau eskumakaldian, bere eskumakaldian bide oso bat, beste batzu betetzen nahi direnak, eta zentzu horretan, Alderdi Sozialista pozik egoteko moduen duko, baina birplanteatzeko bere estrategia estatu mailan nik uste dut beharra baduela, gogoetarako motiboak baditu. Nik uste dut, ni ez nago adoz, zure adostasunarekin, Riberek adostasunarekin, nik uste dut egia dala, zerak Alderdi Popularra plebistzito bat jarri du mai gainean, eta ez zaio atera berak nahi bezain ondo. Nik ez dut uste gezki atea zaionik. Baina ez dugu astu behar, eta ni horretan nahi naiz behin da berriz errepikatzen, Alderdi Sozialistak Pedro Sánchezek ere plebistzito bat planteatu du, eta berari ere ez zaio ondo atera. Eta utzi ditzagun gauza garbi, ze duela egun batzuetatik ona, Alderdi Sozialista egonda esaten irabaziko ingo zutela. Eta CISek, azkeneko bi inkestetan, Alderdi Sozialistari eman zion garaipen garbia. Bi inkestetan garaipen garbia. Beraz, egia baldin bada, eta ez dut ukatzen, Alderdi Popularari etzaiola atera gauza berak nahi bezain ondo, uste dut Alderdi Sozialistari ere ez. Tira, hemengo emaitzekin eta Espainiako emaitzekin ari gara, baina kontaketak ere aurrera egin du, eta Europara, Bruselara, hemiziklora begira ere bagara bierni. Hala da bai, Bruselako parlamentuko hemizik Alderdi Popularrak, Europako Alderdi Popularrak izan duela gorakadarik nabarmenena, ezta? Bai, une honetan dauzkagun datuen arabera, Europako Partidu Popularrak eserleku irabazi ditu, aurreko hauteskundeekin alderatuta, eta parlamentuko lehenengo indarra izango litzateke, sozialistek 3 eserleku galdu dituzte, eta liberalek berakada nabarmena izan dute 20 eserleku galduta. Gauzak horrela, Ursula von der Leyen hemen agertu da, orain dela minutu gutxi, esan du popularrak direla, Europar parlamentuan indarrik indartsuena, eta beraiek dagokiela beraz negoziazioak martxan jartzea, eta argi esan du orain arte bera babesten zuten koalizioarekin, sozialistekin eta liberalekin koalizio hori berriro egin nahi duela datozen 5 urteotarako, beraz eskuin muturrarekin akordioak egiteko atea ireki zuen orain dela aste batzuk, baina gaur argi eta garbi itxi egin du eskuin muturraren botoak behar ez dituelako. Popularrek, sozialistek eta liberalek 404 boto izango lituzkete azken informazioen arabera, eta von der Leyenek 361 behar ditu parlamentuko batzordeko presidente izateko. Eskuin muturrak ez du hainbeste irabazi, espero zena, baino zertxo bai gutxiago, Finlandian eta Suedian arribidez, crucial for stability. In other words, the center is holding. And this is why the result comes with great responsibility for the parties in the center. Beno, gaua hasi eta lehenengo titularre nagusia Frantziatik iritsi zaigu. Izan ere bertan oraintxe olatzi egun bezala ultraeskuinak izugarri egin du gora, eta panorama horren aurrean Emmanuel Macron presidenteak hauteskundeak aurreratzea erabaki du. Iñaki Esnal, hile honen amaieran izango dira. Hauteskunde legegileak izango dira Asamblea Nazional berri bat bozkatzeko ekainaren 30ean lehen itzulia, 3 aste barru, eta uztailaren 7an bigarren itzulia, hau dena Joko Olimpikoak hasi baino aste batzuk lehenago. Hemen Frantzian orain datu ofizialak baditugu, 90% zenbatuta dago, Le Penen alderdiak 33,3 eskuratu du, 7,3 milioi boto, Macronistek 14,4 estimazioak ematen ziotena, baino datu txarragoa da hori, 3 milioi boto pasatxo ditu, eta oso gertu du gainera alderdi sozialista, ia 3 milioi botorekin parte hartzeak zertxo bait egin dugora, 52,2 izan da. Galdera gehiegi dago erantzunik gabe zein da Macronen
plana, hauteskunde hauek irabazteko, eskuin muturrari irabazteko, badirudi emate iturri diote Macronek koalizio bat, fronte republikar bat sortu nahi duela Marine Le Penen alderdiari irabazteko, baina kontuan izan behar dugu, 3 aste bakarrik gelditzen direla, azken hauteskunde legegiletan parte hartza oso baxua izan zen, 47%, eta legegileen azken inkestak dioena da, iazko abenduko inkesta da, eskumuturrakiak gehiengo osoa lortzeko aukera duela Asamblea Nazionalean. Beraz, galderetako bada, posible alda Macron presidente izan eta eskumuturreko lehen ministro bat. De notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Frantzian bakarrik ez Alemanian ere inkesteka laxe aurre ikusi bezala ultraeskuinak Europako hauteskunde badirudi polemika hauen ondorioz ez duela prezio politikorik ordaindu eta esan bezala bigarren alderdirik bozkatuena izan da. Gainera datu arduragarri bat, lehen aldiz bozkatu duten gazteen artean gehienek eskuinaren edo eskuin muturraren alde bozkatu dute. Txanponaren beste aldean, esan dugun bezala, sozialdemokratak, 3. alderdirik bozkatuena izan dira, botoen 14%, baina porrot historikoa jaso dute, historiako daturik txarrenak, eta gainera koalizio gobernua osatzen duten 3 alderdiak, sozialdemokratak, berdeak eta liberalak, zigor botoa jaso dute eta 11 puntu galdu dituzte. Beraz, zalantzarik gabe Olaf Scholz oso ahulduta ateratzen da hauteskunde hauetatik eta gaue honetan emaitzak ezagutzen hasi diren heinean Alemaniako hedabideek diotena da datozen asteetan, egunetan Scholzek erreformak iragarriko dituela. Tira, Bruselatik eta azken hau Alemaniatik ere jaso berri ditugun adierazpen, erreakzio. Lehen konberatzen genuenean, nola geratzen zen Espainiako mapa, bentsatu dana da, egia da, gaudela eserleku buruz hitz egiten, nortzuk erabazten duten, nos galtzen, baina da, gero atzean dagoen eta gure gizarte mailan zemotatako diskurtsoak eta zemotatako aurriritziak, baita ere kodigo eta normak normalizatzen ari diren, eta ez da bakarrik gauza bat txarto edo beto edo indote uste Pedro Sánchez edo Feijóok, ez da bakarrik hori. Da baita ere Europa mailan zemotatako olatua normalizatzen ari den eta baita ere gazteen aldetik. Eta hori nola jaten ari diren berriz eta gatuko dut sare sozialak eta horrek zemotatako polarizazioak ekartzen den orduan. Egia da, oraindik Europan badaudela eta badago sozialdemokrazia eta dauka indarra bat, baina ikusten ari garena da lehen zena oso gauza pizkana mugatua edo ez da Marine Le Peni buruz hitz egiten genuenean baita ere Frantziari buruz mugatua zen bere poterea, baina gerotan diagoa da. Alaxe da bai ez Roberik Euskal Telebistako nazioarteko buruarekin ondorio edo gako batzuke azaltzea baino, Mikel Reparaz, Gabon. Gabon, bai. Oraindik ere ikusi dugu, hemizikloa dagoeneko koloreztatuta badagoela, ez dira esan behar da behin betiko datuak, baina itxura guztien arabera oso antzekoa izango da azkenean ere datozen 5 urtetarako parlamentuko argazkia. Zinde egiten duzun balorazioa? Lehen izenburuan ikustu dela, Ursula von der Leyenek jarraituko duela itxura guztien arabera Europako gobernuko presidente izaten, Europako batzordeko presidente izaten, izan ere duela 5 urte lortu zuen babes hoiek gehiengoa emango diotelako parlamentuan eta gainera kontseiluan babes osoa duelako. Beraz, datuei begiratuta ikusten da bai alderdi popularrak, von der Leyenen alderdiak, alderdi sozialistak eta Renew Europe liberalak gehiengoa duela eta segurazki von der Leyenek berak esan du gaur gauean, 3 alderdi horiekin hitz egin behar duela, babes hori lortzeko asmoz eta itxura guztien arabera lortuko du. Beraz, lehen titularra von der Leyenek jarraituko duela segurazki, gainera alderdi tradizionalek edo von der Leyen importanteak daude
oraindik erabakitzeko, adibidez, immigrazioaren itunaren aplikazioa, ez? Eta hor, zer esan handia izanen dute alderdi horiek. Hor ikusten diren alderdiak dira, kontserbadore eta erreformistenak, identitatea eta demokrazia, hau da, eskuineren dauden eskuin muturreko alderdi horiek, eta naiz eta datua ikusten da hor, jaitsi egin dela, ez da horrela, izan ere, Alemaniako alternatiba, AfD alderdia, bertatik kanporatu egin dutelako alderdi horretatik, talde horretatik, eta alternatiba Alemaniako eskuin muturra orain besteetan dago, ez besteak. Zako horreta sartuko litzateke. Beraz, hori da, begiratu berzaio osasunari, ez? Ia 100 eurodiputatu daude oraindik talderik gabe, ez? Eta hor eskuin muturreko asko daude, eta beraz, ikusi beharko da zenbat diren duten. Beraz, gero, esan beharra dago baita ere, herrialdez herrialde, edo estatuz estatu, ez, 27 estatuetan, nik gau guztian zehar jarraitu ditut bertako emaitzak, eta hor badago izenburu importante bat, eta da, Europako 5 estatutan behintzat, eskuin muturra lehen indarra dela. Frantzia, gaueko izenburua, titularra inolako zalantzarik gabe, baina Frantziarekin batera Italian Melonian alderdiak irabazi du, Austrian ere eskuin muturrak irabazi du, baita Orbanen Fidesz alderdiak Hungarian, eta Bulgarian ere eskuin mutur, immigrazioaren kontrako eskuin muturrak irabazi du. Bigarren indarra, Europako estaturik handienean, demografikoki indar gehien duen herrialdean, hau da Alemanian, AfD alderdiak bigarren postua du, baita Polonian ere, bigarren indarra da eskuin muturra, eta baita Belgikan ere, Flans Belang, Flandriako alderdi ultranazionalistak bigarren indarra lortu dako Belgikan. Eta beste hainbat eta hainbat estatutan hirugarren indar bezala geratu da, tartean Espainiako estatuan eta baita herbeheretan. Beraz, eskuin muturrak Europa osoan eta datuei dagokionean, hau da, botuei dagokionean, indar handia hartu du hauteskundeotan. Belgika aipatu duzu, esan behar da, lehen ministroak dimisioa eman duela, izan dituen emaitza txarrak ikusita, baina gaueko lurrikararik handiena edo esan dezagun, Frantziatik etorri zaigu, gau hasi eta berehala, ultraeskuinak Le Penen bilgune nazionalak izandako gorakada izugarriaren ondorioz, Emmanuel Macronek agerraldia egin du, eta horixe lehen esandakoa hauteskundeak deitu ditu, uste baino lehenago, eta hile honen amaierarako, Mikel. Beste hauteskunde prozesu bat, kontutan hartu 2024 hauteskundez betetako urtea dela, mundu osoan, kontutan hartu behar da, ez da Europakoak soilik, aurretik izan ditugu Indiakoak, mundu osoan, mundu zabalean hauteskundeak izan dira, beste bat gaineto bazaio orain, Frantziakoa, hemendik 3 astera, eta gogoratu erresuma batuan ere hauteskundeak aurreratu dituztela, uztailaren 4an izanen direla, eta urtea amaituko da, seguruki importanteenetako batekin, estatu batuetako hauteskundeekin. Beraz, hauteskundez betetako urtea izanen dela, hori ez dago inolako zalantzarik, Frantziari begiratu beharko zaio, eta Frantzian gerta litekena da kohabitazioa egotea, alegia. Macronek presidentetzari eustea, baino eskuin muturreko gobernu batekin, hori lehen aldia litzateke Frantzian, beraz hauteskunde horiek, ekainaren 30 lehen itzulia, uztailaren 7an San Ferminen egunean bigarren itzulea, hori gertutik jarraitu beharko dugu ikusteko Frantziak zer norabide hartzen duen, ezta? Eskerrik asko, Mikel, hortxe gauak utzitako nazio artean utzitako gakoetako batzuk, baina oraindik ere sokaluze ekarriko du noski, gaur lortutakoak eta gaurko emaitzak sokaluzea ekarriko duten erea. Egia da Europako hauteskundeekin fronte asko izaten direla zabalik, irakurketa asko ere, gako batzuk entzun berri ditugu, bereziki Europa mailan eta Bruselatik heltzen zaizkigun datu horiekin, iaia ordu batak dira, eta amaitzen joateko orain bai, Lauroi eskatu nahiko nahizueke, laburpen moduan edo zuentzat azpimarragarriena den horri helduta goiburu bat. Maialen hasi nahi baduzu? Bai, nik uste dut ez Anira Zabal ondo aipatu den moduan, azkenean Alemania badakigu zen motatako garrantzia daukon, azkenean eta 20 lekutik 80 ditula, eta eskumarantz jo du, eta nik uste joera hori Europan zehar hartuko da ez, eta bai aipatu den moduan ez, klabe bat gazteak dira ez, eta norantz boskatzen dute gazteak, eta hemen aipatu ez dugun gauza bat da berdeak
bai Europan zigor botoa jaso izan dute, jasan dute, eta badakigu aldaketa klimatikoa hain garrantzitsua den denboraldi hauetan eta oingo urteetan zehar garrantzitsua den afera bat, hor kolokan jartzen duena, ez? Labur, Niko, zure oiburua? Pues, ultraeskuma frenatzeko ahalegin guztiek porroten jutela. Iñaki Esti? Nik gizarte langile modun kezkatuta nago migrazioarekin eta zer gertatuko den, eta politika horiekin. Ze gauza bada, eskuin muturraren garaipen esplizito bototan, nik eskatzen hau baita ere nola kutsatzen duen bere diskursoak, nola kutsatzen dituen gainerako alderdiak, eta baita ere gizarteak. Guk uste dugu gure artean ez dagoela hau. Eta beti gaude horro gure botoen hauteskundeetan da, ze ondo ateratzen garen, baina ez da nik sare sozialetan, gertuko jendeari, kalean, tabernetan, nik entzuten ditudanak erabak kezkagarria dira, eta iruditzen zait Euskal Herrira ere, iparraldera gaur ikusi dugu iritsi dela, baina uste dut hegoaldera ere lehenago beranduago iritsiko da. Pentsatzeko da biharko egunean ere hortik joango direla goiburu gehienak, baina gogora dezagun Espainiar Estatuan 71 eurodiputatu eserleku erabaki dira gaur, eta egin dezagun horren errepasoa, Lierni. Ikus ezagun nola banatuko diren azkenean Espainiari dagozkion 71 ordezkari horiek. Has gaitezen titular nagusienetako bat izango litzake, alderdi popularrak irabazi dituela estatu mailan hauteskundeak, hortxe berehala ikusiko dugun moduan 22 eserlekurekin aurre hartuta hortaz bigarren alderdiari, sozialistei. Voxek bikoiztuta hirugarren indarra izango litzateke. Voxen orain Errepublikak koalizioak egun dituen 3 ordezkariak mantenduko lituzke, Sumarreken 3 lortuko lituzke, eta Albizaren sakabola fiestak esan dugunez alderdi ultraeskuinak, bigarren alderdi ultraeskuina ere egongo litzateke argazki horretan, beste 3. Podemosek 2, Juntsek bat galduta bat, eta EAJak egun duen eserlekoa mantenduko luke Europako Parlamentuan. Ikus dezagun zein den egoera edo zein emaitza izan ditugun hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, kasu honetan noski portzentaia hitz egin behar dugu. 126 pasatxorekin Euskal Herria Bildu izan da garaie Euskal Autonomia Erkidegoan, sozialistak bigarren eta EAJ 3. indarra izatera pasada, dezente jaitsita, alderdi popularrak ere dezente gora, eta ikusten duzuenez Sumar eta Podemosen artean apenas dagoen alderik 300 bueltan, bozten 300 bueltan jaso dituzte biek alabiek, eta Voxek ere emaitzak onak esan dezakegu aurrekoekin alderatu ezkero, eta lurraldeka begiratzen badugu, hauxe izango litzateke argazkian gaur Europako hauteskunde hauek utzi digutena. Hementxe ikusten dugu Araban sozialistek irabazi dute, Bildu bigarren indarra, eta Alderdi Popularra 3. 4. indarra izatera pasatu da Eusko Alderdi Jeltzalea, eta ikusten duzuenez Voxek ere emaitzako betu, eta Sumar eta Podemos kasu honetan ere nahiko pareko geratu dira. Ikus dezagun Bizkaian EAJak oraingo honetan ez du lortu lehen indarra izatea, sozialistek aurre hartu diote, eta bigarren postuan geratu dira jeltzaleak, Euskal Herria Bildu 3. indarra izango litzateke, PPek hemen ere emaitza onak izan ditu, bikoiztu egin ditu iaia, eta Sumar eta Podemosen artean, berdinketa kasuan ere, eta Voxek ere gora. Eta azkenik ikus dezagun ze gertatu den, Gipuzkoan Euskal Herria Bildu izan da garaie, botoen gehiengoarekin 25%, bigarren indarra sozialistak izan dira, 3. postuan geratu da Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Popularrak oraingo honetan ere gora egin du Gipuzkoan, eta Sumar eta Podemos, esaten ari garena, azkenean lurralde guztietan, 3 lurraldeetan, nahiko berdintxu ibili dira, eta Voxek ere, gutxi gora bera, bikoiztu egin ditu, bikoiztu baino gehiago azkenekotatik bere emaitzak. Eta Nafarroan sozialistaken garaie, oso gertutik Alderdi Popularra, Euskal Herria Bildu 3. indarra izan da, Voxek emaitzako betuta 4. postua eskuratu du,
Eta ikus dezakezuenez, Sumar eta Podemosen arteko berdinketa hori ere ematen da baita Nafarroan ere, ez Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik, eta azkenean geroa baik dezenteko zaplasteko hartu du, ikus dezakezuenez 503 lortu baititu. Eta amaitu aurretik hementxe mapa ikusiko dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan, Bilduren berde turkesa hori nabarmentzen da, alderatuta 2000 ikusten dugu, beste soineko bat, beste kolore bateko soineko bat jantzi duela Euskal Autonomia Erkidegoak, hortxe Nafarroaren kasuan gorriz jantzi da gaurko honetan, eta sozialistak esan bezala Bizkaian eta Araban lehenak izan dira, hori bai Gipuzkoan Euskal Herria Bildu. Amaitzen errepaso horrekin amaituko dugu, baina ezin amaitu noski saio berezi hau tertuliak izan ditugun lau gonbidatuak agurtu gabe. Niko Moreno eta Maialen Ferreira, eskerrik asko. Ni esker. Esker zuen hausnarketengatik ere Iñaki Galdos eta Esti Linares. Tira, hauek izan dira hausnarketetako batzuk, baina biharamunak ere lierni askorako ematen du, beraz, egun honen eta ostean albistegietan ere jarraituko dugu datuetan sakontzen, baina momentuz, hauxe, Europako Parlamentuaren itxura eta baita Estatua Euskadi eta Nafarrokoa ere. Hala da, lehen ere esan dugu soka luzea ekarriko dute oraindik ere gaurko emaitzek eta horretan jarraituko dugu informatzen. Besterik gabe, eskerrik asko zuen arretagatik hortxe izan zareten ikusentzuzle guzti-guztioi eta informazio guztia biharamunean, bihar esan bezala. Hementxe, ETV baten, Gabon, Gabona pasa.